lehengo diskoa bai, ikasten edo maketa itxura hori hartu bai, diot. bai, Ahotsean izan ere hartzen diot Gorka Urbitzuren tankera. Akaso izango du, eredu edo pixka dorla Bai. jarraitzeko eredu gisa. Bai, begira, esango nuke bihar Iker gurekin izango dela eta galdetuko diogu. Bai. Oso Azuta, ondo. nola Izan. ditzen zen, aztu zain, nola esan ditzen zela taldea? Niri ere astu zait eta Mu? Joar, muzak. Muzak. Ba, ondo, aupa muzak. Hori da, Aste hona berentzak ere. Astelena zuekin hasi dugu Muzak. Bai. Oso ondo, bueno, astelena, asteburu intentsoa izan dugu, intentsoa behintzat, gora beratxua bai, esango nukezu egon zarela egoi asteburuan. Bai, eta behitu, esatu nintzen larun batean, pentsatu nuen, bueno, gainat tokatu zitean baita ere lan egitea pasaren astean, hainbat gauza tarteko eta bar, eta pentsatuanek, bueno, sikiera asteburua lasai datorrela dirudi, bai. Egia esan zalua, gaina esan baditu dentxerten niko egoera nolabait distopikoan nagolaz, Muzak taldea fondotikan entzuten ari naizen bitartean, telebistan alde batetik potxokiak ditut jarrita, eta bestetik, oin ja ez, baina orain arte, Iranekoak eta Hormuzeko itxasartzea itxi dutela, ez pixat arraro egiten gaitzen. Ez datoz bat. Baina, zu egiten teatuko zinean, ez, beste... Ez dakit, esan beste gerra bat hasi denik, edo berrartu dutenik, edo ez dakit. Masita egonda dagoeneko agian, ez? Bai, ikuspegi gero hor badago baita ere, ez, intentsitate basuko gerrak deritzotenak, alegia, ze, hau ez da berria, dagoeneko ekainean, ez, egon zen bai 12 eguneko gerra, Israelek hasitakoak asorretan ere, Estatu Batuak sartu behar izan ziren, eta itxura guztiak honek, horren segide izan dela, askorik ere ez dut orain honetan sakondu naiz, entzungo duzu entzuleok hemendik aurrera goizeko zortzako albistegian pisu handi hartuko duela nazioarteak, zehazki ekialde hurbilean gertatzen ari den guztiak, baina bai ikusi beharko dugu, ez? Nola amaitzen den guzti hau, hemendik nik komendatuko niek entzulei baita ere, gaur gasolina edo erregaia botatzea zuen ibilgailuei, behar izatekotan, itxura kalako igoko dela prezioa. Ez dakitzu nola ikuste ez da guztia. Uste dut behintzat, asteburuan deskonektatu ahal izan duzula, baina horrek sartuko zinean, pum, dana. Bai, egia da horrela gertatu dela, Asteburuan, saiatzen naiz apur bat deskonektatzen alden einean ez guztiz, gure lanak ez duelako hori albidetzen, baina bai, saiatzen naiz apur bat, igual, konstantemente ez egotea albisteak ikusten irakurtzen. Ez da ona ere, eta egia da, asteburu hau izan dela bastante desconexion, etorri naiz lanera eta aurpegian jo dit ekialde hurbileko gatazka honek zuzenean eta orain ari nintzen zurekin komentatzen. Oraindik ari naiz apur bat lurreratzen gai honekiko falta zait irakurtzea, falta zait lantzea eta asumitzea guzti hau eta egoi, zintzoki esango dizut, ez dakit gai nahitzen momentu honetan, honen inguruko iritzi bat izateko. Iritzi bat edukitzea zaila da. Mundua txoratzen ari zego eta Trumpek ere eramaten gaitu, eta Trump aipatzeu ze kasu honetan bazirudien Israelen ekimenez abiatu zela guztia, baina ez nahiko argi geratu da Estatu Batuen asmoz, atera zala guzti hau, larun bat goizaldean naiz eta duela espaldi bazutela prest. Beste, Nicolás Maduro baitu zuten, Ali Khamenei erail dute, zuzenean, bere familiko kide askorekin batera, gaina Ali Khameneiren aintzat hartzen gaizen beste gauza bada, bazela, figura religioso oso garrantzitsu bat mundu xiitaren baitan, nola baita esatearren, imaginatu papa hilko balute, aita santua hilko balute aireraso batean, tankerako zerbait beza hartu daiteke, baina hori dezakit, Trumpek ne adibidez eramaten nau, Irango Errepublika Islamikoarekin empatizatzera eta ez ezagunaztu ere ez dela estatu burujabe bat bada eta politika burujabe batekin nazioartera begira, baina ez ezagunaztu ere nola estu hartzen duen bere populazioa. Eta esango nuke baita ere makinaria propagandistikoa abian dela, ze badirudi Iranen populazioa aipatzen diguten eta zapalduta dagoela, eta hori dena badirudi Iranen dagoen oposizioko mugimendu bakarra zera dela, populazio burgesaren seme alabak, badirudi eta Amerikazaleak, baina nik adibidez egunotan nire buruari galdetzen diot, ea nola dauden, adibidez Iranek dituen
ba, gutxiengoen eskualdeetan, Kurdistanen esaterako, hor balutxiak ere badaude, tira, ez, hori da kontu ikusten dugu nola iristen dien ba, Iranen droneak, Iranen misilak Tel Avivera, nola heltzen diren ba, azken egunetan Qatar, edo Abu Dhabira, edo Bahreinera, baina benetan jende gehien hiltzen ari den Tokioren txertan Iranen da, Teheran birrentzen ari dira, eta inork ez dizkigu bertako irudiak erakusten. Hori oso adierazgarria da. Nik hor, ez gatazka honek milaka ertz ditu agian zaila da ertz guzti horrek horiek hartzea. Nik galdetu nahi dizute goi Ameriketako estatu batuen inguruan, nik ulertuta dudanagatik, Ameriketako estatu batuak horrelako eraso bat egiteko edo horrelako eraso baten parte hartzeko parlamentutik pasatu behar da, edo parlamentuaren oniritzia izan behar du lehenik, eta kasu honetan ez da horrelakorik izan. Prozesu legezko osoa ez dakit nola garatzen den, baina bai, gerra deklarazio bat egiteko estatu batuetan kongresoaren oniritzia behar da, baina hori da, kongresoaren. Baina Trumpek kasu honetan ez du aipatu gerra bat izan denik, berak esan du operazio militarrak, horrela bereziak abiatu dituztela, eta horretarako baditu zenbat gaitasun naiz, eta pentsatzen dut aurki epaieren bat hasiko dela ikartzen, ze ustut baita prozesua bera eztabaidagarria dela. Baina honek guztiak gogora ekarri dit, gogoratzen duzu duela badagoeneko lau urte, aipatu genuen aurrekoan bai, Errusiak Ukraina inbaditu zuenetik, eta nola beti Errusiari egozen zaion, jolastu duela, terminologiarekin, semantikarekin, beraiek ez dutelako aipatzen, gerra bat denik, nola da? Operazio militar berezia. Trumpek hain zuzen ere egiten duen berdina herrialde bat aurrez abisatu gabe erasotzera bakitzen duen bakoitzean. Bai, hor Israelek egin izan duena arinagotik ere, eta... Bueno, eraso preventiboa. Hori da. Hori guztetzit pilat, eta ez dakit baitere gero aipatuko dugu, baina zuak izu zaloa nor zen Persiako Shah, emperadorea. Bueno, azken egon zena Mohamed Reza Pahlavi izan zen, hor badaude, liburu asko gizonaren inguruan, ez dut horren izena gogoratzen zehazki, baina Richard Kapotxinski gidatzetako bat aipatu nahiko nuke. Edozein kasutan, emperadore bat izan zen, mendebalde zalea, oso modernoa, nola baitez, esango, Europar kutsura jantzen zela jendean nabarmentzen da berarengan, baina diktadore bat izan zen, bortizki bere populazioa errepreseatu zuena, eta 1978an hori da. Azkenan iraultza baten bitartez bota zuten, horri esker edo horren ondorioz sortu zen Errepublika Islamikoa Iranen, eta gaurko ari da gizon horren semea bere burua, berriz ere pixkat irandarren errege edo enperadore bezala aurkezten, eta saldu nahi digute hainbat edabidetan baietz, Iranen jendeak hori nahi duela, bagoela parte bat hori nahi duela, ez nuke esango ala denik, baina bai, erpin asko, ertz asko. Hori da. Eta izango dugu, goizean zehar, goizeko 8:00 aurrera, honen inguruan ekialde hurbilaz luze eta zabalitz egiteko aukera, baina asteburuko, beste kontu batzuk ere aipatu behar ditugu agian apur bat hurbilago etorreko gara Euskal Herritik. Bai, zaloa bakarrik gauzatxo bat, hainbeste tentsioko asteburuan eta hainbeste kontuko asteburuan, niri bada, egonda, esan da, momentu bat nolabeteko lasaitasuna ekarri dana eta nire buruarekin ongi sentitza erakin didana. Duan ia goia famatua, Ia. Urte askotako. Jose Mai, Aitor, nun zaudete? Hor zaudete, bale. Azkenen lortu jau. Zuena dek sari hau, atxu, eta ekipo guztiarena. Jose Ramon Sorez, lagunok, ez dut esan nahi, baita ere zorionak noski Patrizia López Arnaizi eta Nagore Aranbururi, baina ez dakit, sentsazioa dakat, Maspalomasen egindako lanaz gain, Jose Ramon Soroizei jari dizkiotela hainbeste urteko zereginak, ardurak, lanak aitortzen orain. Bai, guztiz. Egoi, nor da zuretzako, Jose Ramon Soroiz, niretzako delako, nire infantziako EITB-ko aktore horietako bat, nik gogoratzen dut, badut gogoan Martin Telesaila. Martin oso gustuko nuen, baina niretzako gehiago, eta hori izen ez zait burura etortzen, eta hori duela gutxen zintza, baina jaunda jabe, niretzako Jose Ramon Soroiz egindako serierik horrena jaunda jabe izan zen. Naiz eta azken urtetan hasi gara ikusten beste erregistro batzuk bazituela ere, asko aipatzen da, Maspalomasen egindako papera, Vicenteren papera, baina
gogorekarniko nuke ere, Altsasu telesailean ere oso erregistro sakona atzeman geniola Jose Ramon Soroizei. Bai, hori da. Beti ikusi izan dugu ez, humoretik edo euskarazko lanetan behintzat, edo orain dela urte batzuk telesail humorezko telesaile horietan, nik egia esan pista galduta izan diot urte askotan zehar, azken urte hauetara arte, baina bai niri ere iruditzen zait Goya sari hau eta Kontxan eman zioten Kontxan ez, San Sebastian. Bai, oia, zinemaldian. Hori da, zinemaldian. Baina nola deitzen da, Kontxa, urrezko Kontxa. Maskorra. Urrezko maskorra. Badela bere ibilbide guzti hori saritzeko modu bat. Bai. Eta lasaitasuna aipatzen zenuen, begira ez, desberdintasun, beste batzuek nervio, negar, eta berak nolako serenitate... Bai. Badirudi baliun bat hartu dula. Bai, eta badirudi ez dela lehenengo aldia, ez horrelako sari bat jasotzen duena. Berak esaten duena, edo esan nahi duena, eta gorputz adierazpenak esaten duena, guztiz kontrakoak dira. Bai, hori da. Nik uste dut benetan unkitu zuen eta ziur asko horrela erraitare kolpea eraman zuela zinemaldian, baina horren ostean nik uste dut Jose Ramon Soroizek sinetsi duela, egindako lan izan dela. Gainera merezi du, ze apostua arriskatua zan, esan dezagun, eta nahi Mas Palomas, eta ez dut spoilerrik egin nahi, baina Mas Palomas filmean hasieran, bai, adibidez, esango dugu LGTBI kolektiboa batzen den guneetan, ikusentzunezkoak egitea ez dela bat ere berria, baina nik ez dut horrela oroitzen pelikula bat edo bentzatain komertziala izatea, eta badibidez Cruisinaren gaiari pertsona heldu baten, pertsona zar baten ikuspegitik, adindu baten ikuspegitik jorratzen duen horregatik ausarta, beharrezkoa, eta zeon izan zen Mas Palomas. Bai. Eta... Los Domingos ikusi duzu? Ez. Nik ez da ere, eta aitortu behar diet hemen entzule. Nahi pereza mateet. Bai. Gero ikaragarri izango dela, baina egia esan, akaso txikitan nire medikoa mojetan zegoelako eta kriston tirri hartu nien, baina ikusten pelikulaz moja baten inguruan, edo moja izan nahi duen neskato baten inguruan, aitortu behar pereza ematen diala, baina inbesteko sari jaso dituela ikusita, jendeak hain ongi dagoela esaten duela ikusita, iritziz aldatzen ari naiz. Nik ikusiko dut, beti esaten du, kritikatzeko ikusi behar da. Beraz, ikusteko gogoa dut eta ikusten dudanean emango dut nire iritzia. Bueltatu nahi nuen berriro Jose Ramon Soroitzen hitzartzera, geratu zaidalako pendiente komentatzea, justu jarri dugun tartetxoaren atzetik esan zuen, nigatik postu zareten guztiona ere bada sari hau. Zein polita iruditu zitzaidan esaldi hori ere. Eta nik behintzat Goyaren zati txorren zain jarraitzen dut. Ez? Gauza da esatea eta beste gauza da erraitate bilakatzea. Bai. Hemendik Jose Ramon Soroizei. Erronka. Jose Ramon egunon eta zorionak. Bete hitza, txikitu Goya ospetsoi, aurrekoan ezagutu zenun Goya ospetsoi eta banatu. Zugatik kanpozu garen guztien artean. Jo, nola egin daiteke hori. Mailu batekin. Agian modu metaforiko batean egin daiteke, ez? Ez, esaten dut mailu bat hartu, zintzela eta pan, eta listo. Ez dute puska guztiek tamaina berekoak izan behar. Bueno, emetik deialdia. Eginda, 5 minutu besterik ez, goizeko 8:00 egin dugu, asteburuko errepasoa. Aurrerantzean gaurko eguna zarituko gara, hemen utziko dugu. Orain, alabazan ipuina joaio. Gero arte. Zozo mikote. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Martxoak ez zuen gogoko zozoa abia egiten ari zenean ateratzen zuen zarata. Batzekien bertan jarriko zituela bere arrautzak eta han jaioko zirela txitatxoak.
Zarata handitzen joanen zela ere bazekien, eta zarata hori jasaizina izanen zela pentsatzen zuen. Hau zela eta, egoera horrekin bukatzea erabaki zuen. Lehenik, elurte handi bat sortu zuen, abiak egiteko adartxoak eta bizitzeko beharrezkoa zuten janaria estaltzeko asmoz. Baina zozoa, indartsua zenez, janaria harritartean bilatu zuen. Bilaketa honetan, mokoa galdu zuen zozo gaixoak. Nola kanta, nola txirula, nola kanta zozoak. Martxoa, bere lanarekin harro sentitzen zen, zozoa janaria lortu zuela ikusi zuen arte. Zozoak aurrera egin zuen eta bere lanarekin jarraitu zuen. Martxoa zer zegoen, horregatik izugarrizko ekaitza sortu zuen, zozoa aito egin nahi baitzuen. Zozoak oso altu egan egin behar izan zuen ekaitzetik urruntzeko eta zozo gaixoak egal bat galdu zuen egin behar izan zuen indarrarengatik. Nola kanta, nola txirula, nola kanta zozoak. Martxoa pozik zegoen zozoa ito zela pentsatzen zuelako, baina bapatean zozoa lurreratzen ikusi zuen, bizirik zegoen eta bere lanarekin jarraitzen zuela ikusi zuen. Martxoa oso haserre zegoen. Eta sekulako uholdea sortu zuen. Errekek gainezka egin zuten eta bidean aurkitzen zuten guztia aurretik eramaten zuten. Zozoa igerian hasi zen eta hanka bat galdu zuen. Nola kanta, nola txirula, nola kanta zozoak. Martxoa nekaturik zegoen eta hurrengo urtera arte desagertu nahi zuen, baina orduan zozoa uraren gainera nola ateratzen zen ikusi zuen eta biziri zegoela gainera. Martxoa oso haserre zegoen eta azkeneko orduak zozoa desagerrarazten pasatu nahi zituen. Haizete, kaskabar eta izotzi karagarriak sortu zituen. Zozo gaixoak ezin izan zuen eguraldi hau jasan, hil egin zen. Martxoak pozik irribarre egin zuen, baina postazun honek denbora gutxi iraun zuen. Zozoaren arrautzetatik txitatxoak ateratzen hasi baitziren. Martxoari ez zitzaion denbora gehiagorik gelditzen eta alde egin behar izan zuen. Hurrengo urtean zozokumeekin arazo bela izanen zuela jakinda. Orduz geroztik, martxoko azken egunek eta apirileko lehenengoek zozomikote izena dute. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria, egunero, eguerdiko 12 eta laurdenetan eta gaueko 10etan. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Osakidetzaren akats sistemikoak azaleratu ditu txertoaren batzordeak. Ikerketaren lehen ondorioa da, informazio trazabilitate eta erregistro sisteman mugak daudela, benetako beharren eta kopuruen jarraipen egin ahal izateko, eta helburua aurrekontua ahalik eta modurik eraginkorrenean erabiltzea dela. Honen ondorioz, ohi baino txerto gehiago biltegiratzen dira eta iraungitze margina laburragoa duten txertoak jarri dira. Hauxe da, iraungitako txertoen krisiaren ondorioz egindako txostenaren lehenbiziko ondorioetako batzuk. Salva, adiola, egunon.
Egunon, Pegi eta egunon entzuliok, txostenak jasotzen duenez, farmazia zerbitzutik esi gehienetara txertoak bidaltzen diren unetik aurrera hauen jarraipena zaildu egiten da. Horre guztiari gehitu behar zaio badakitela zer txerto bidali diren eta zein zentrotara, baina ez dago argi noiz jartzen diren ez da honen jarraipen egokia egiten denik ere. Eta osasuna bera aldarrikatu dute, Abanto Zierbenatik Muskizera igande honetan egindako martxa batean, Petronorren aurrean izan dira, azken urteotan eskualdean egindako mobilizaziorik handienarekin eta aldarrikapen argi batekin, herritarren osasuna babesteko neurriak bermatzea, azpiegituranetan izaten diren isuri toksikoen aurrean. Erakunde publikoen gardentasun falta kritikatzeaz gain beste behin ere Petronorren jarduera lehenetsi dela salatu zuen herri plataformako Naia Romanek EITBek jasotako adierazpenetan. Paseoan jarraitzea erabaki zuten, arnastea erabaki zuten. Horrela babesten alda herritarrak. Gau honetan ere, aire eraso masiuek ez dute etenik izan, Errepublika Islamikoaren buruzagitza ezabatzeko helburua duten Israel eta Ameriketako estatu batuen ofentsiban. Gatazka ere, Iranetik Libanora edatura orain. Gerrak lehen biktima estatu batuarrak eragin dituenez, Donald Trumpek iragarri du hainbat aste iraunditzeken operazio bat aztertzen ari dela. Operations continue at this time in full force and they will continue until all of our objectives are achieved. We have very strong objectives. Armada sionistak Libanoko 50 herriska inguruko biztanle jakindu die eraikinetatik 1000 metrora urruntzeko bombardaketen aurreikuspenen aurrean. Eta horiek ala estatu frantsesak, Alemaniak eta Erresuma Batuak Ameriketako estatu batuekin eta eskualdeko aliatuekin batera lan egitea adostu dute. Helburutzat hartu dute Iranek misilak eta dronak jaurtitzeko duen gaitasuna suntsitzeko ekintzak ahalbidetzea. Interesak eta eskualdeko aliatuen interesak defendatzeko neurriak iragarri dituzte. Eta Iranek ere Hormuzeko itsasartea itxi du, agindu berriak eman artean debekatua dute ontzi guztiek itsasarte hau zeharkatzea honek eragin zuzena izango du nazioarteko merkataritzan une honetan garestitzen doa petrolio barrilaren kostua jada $80 heldu delarik. Eta Lilatoiaren 36. edizio izan dute, igande honetan Donostiako bulebarrean, aurten 6.500 emakumeek hartu dute parte berdintasunaren alde urtero antolatu ohi duten lasterketa herrikoian. 5 kilometro egin dituzte parte hartzaileek martxoaren 8 ate joka dugun honetan berdintasun aldarrikatzeko. Lilatoiaren lehen edizioan baino desente parte hartzaile gehiago izan ditu aurtengoak, izan ere lehendabiziko horretan 130 emakumek eman zuten izena. Oraingoan berriz 6.500 andrazko korrikalarik egin dute bat ekimenarekin. Osasunak berriz bat eta huts galdu du. Valentziaren aurka Mestailan jokatu den partidan arrisku gutxiko partida izan da bi aldetatik. Ramazanik penalti egindako gola izan da, zehazki, gorritxoen bidea kaskartu duena. Alessio Litxi entrenatzailea. Creo que es un partido donde ha habido muy pocas ocasiones, igual algún acercamiento más del Valencia, pero realmente ocasiones claras no nos han visto. Quizás era un partido de 0-0 y ellos, han sido... Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan une honetan bada nabarmentzeko jazorarik? Aparteko arazorik ezpegi. Eguraldiaren xetasun guztiak, Ikerri Barluzeak. Asteari hasiera emateko eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizpartean erdi eta goi mailako hodeiren bat edo beste ostarte zabalekin tartekatuko dira eta orokorran eguraldia eguzkitsua eta polita izango da. Eguerdi arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da eta giroa ederra izango da. Azken orduetan ordea, barnealdetik barna, hegoaldetik barna hodeiak ugarituko dira, azken orduetan zerua zikin xamarrik geratuko da, eta ez da baztertu behar Araba eta Nafarroa hegoaldean tantaren bat botatzea. Hala ere euskeria izango da eta gehien emitzate ateri eutxiko dio. Haizeak egotik joko du eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu, bereziki berriro ere ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan, temperatura minimoek eta maksimoek gora ingo dute, minimoek bereziki, minimoak 3 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, Maximoak Kantauriar isurialdean gradutxo bat igoko dira, 16 eta 19 gradu bitartean errendituz, ego isurialdean ere gradutxo lemate du beste igoko dira, bertan 14 eta 18 gradu bitartean errendituko dira,
Temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jo Arraizpura teknikan, martxoak bida, astelena. Informazioaren aria. Gau honetan ere, aire eraso masiboek ez dute etenik izan, Iranen buruzagitza ezabatzeko helburua duten Israelen eta Ameriketako Estatu Batuen ofentsiban. Gatazka, Libanora ere edatura orain. Ima Estatu Batuarrak eragin dituenez, Donald Trumpek iragarri du hainbat aste iraunditzaken operazio bat aztertzen ari dela. Operations continue at this time in full force, and they will continue until all of our objectives are achieved. We have very strong objectives. New York Times egunkariari baieztatu dio Venezuelan egindakoa baliagarria izan daitekeela Iranen aplikatzeko. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak aurre ikusten duen aukeretako bat une honetan herrialde xiitak duen agintaritzarekin negoziatzea da. Israelgo armadak iragarri duenez, gau honetan Teheranen aurkako eskala handiko erasoak burutu ditu hain zuzen, Tasmin albiste agentziak hiriburuan lerketak izan direla jakinarazi du militar sionisten bigarren iragarpena Libanori dagokio. Estatu osoan erasoak burutzen ari dira Israelen aurka egindako erasoi erantzuteko. Armada sionistak Libanoko 50 herriska inguruko biztanleei agindu die eraikinetatik 1000 metrora urruntzeko bombardaketen aurre ikuspenen aurrean. Eta Pentagonoak jada iragarri du Irango guardia iraultzailearen egoitza suntsitu duela, Israelgo armadak berriz sugea moztu dutela baieztatu dute eta Iranen aginte gaitasunei kolpe gogorra eman dietela. Masoud Pezeskian Irango presidenteak adirazi du lider gorenaren heriotza mendekatzea eskubide legitimoa dela. آمریکا و اسرائیل باید بدانند که جز سرافکندگی برای اینها هیچ ارمغانی Irango atzerri ministroak ohartarazi du, Iranek ez zuela mugarik jarriko bere autodefentsa eskubideari. Guzti hau larun batean hasi zen. Asteburu betean, Israel eta Ameriketako Estatu Batuetako armadek 100 hildako utzi eta prebentibtzotzat jo duten erasoa egin zuten Iranen aurka eta tartean eskola bat bombardatu zuten. Jada, 180 hildako izan direla bertan zenbatu dute. Iranek 2 estatuen aurkako erasoak egin zituen, berehala misil balistikoekin, eta asteburuan zehar, erasoen jarrepena egin du Egoi Belategi lankideak. Egunon, zer gertatu da? Egunon, Pegi, zaila dena ongi azaltzen saiatuko gara minutu gutxien egiten, kontua da Teheran hiriburua kolpatu zutela lehenik Estatu Batuetako eta Israelen hegazkinek inolako jakinarazpenik egin gabe eta milioika lagun euren lanetara edo eskoletara joaten ari zirenean. Bombardaketak azkar ugaritu ziren Irango beste puntu batzuetan. במשך 47 שנים קרא משטר הרשע באיראן מוות לישראל, מוות לאמריקה. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministro ultrasionista izan zen lehena ateratzen prentsaurrera erasoa ospatu larrialdi egoera zarriko zutela jakinarazi, baina batez ere erasoan Estatu Batuen babesa izan zutela nabarmendu zuen lehen ministro ultrasionistak. The United States military began major combat operations in Iran. Segituan iragarri zuen Trumpek berak tamaina handiko operazio militarrak abiatu zituzela Iranen aurka, praktikan gerra deklarazio bat Kongresutik pasatu gabe beti ere. Ali Khameneiren heriotza baieztatzeke zegoenean jakina zen 100 hildako utziko zituela Estatu Batuek eta Israelek modu koordinatuan egindako erasoak, batez ere zibilak. Herrialdeko hegoaldeko eskola baten aurka egindako erasoan esan dugu 100-dik gora lagun hil zituztela gehienak adin txikiko neskatuak. Izua berehala zabaldu zen Iranen eta 100.000 lagun hasi ziren modu kaotikoan hiri handietatik ihes egiten. Iranen erantzuna aurrekaririk gabeko eta berehalakoa izan zen. Larrialdi egoera ezartzerekin batera sirenak berehala hasi ziren jotzen larunbat goizaldean Israelgo hiri nagusietan Haifatik Tel Aviv arte Jerusalem okupatutik pasatuz. Ya Allah! Israel osoan zehar misilen jaurtiketak baieztatu ziren eta armadak halakorik ez egite askatu arren herritar asko aritu ziren kalteen berri ematen euren sare sozialetan. Irango guardia iraultzaileak misilen jaurtiketa herrialde gehiagotara zabalduko zuela azaldu zuen jarraian.
Erasorik suntsitzaileena larun batean Estatu Batuetako armadak Bahreinen duen basearen aurkakoa izan zen. Bertako gobernuak baieztatu zuen, irandar misil batek jo zuela azpiegitura xehetasun gehiagorik eman gabe. Pertsiar golkoko erresumetan Estatu Batuek dituen interesen aurkako eraso gehiago izango ziren egunean zehar. Testu inguru honetan estatu frantsesak, Alemaniak ala Erresuma Batuak Ameriketako estatu batuekin eta eskualdeko alietuekin batera lan egitea adostu dute. Bai, helburutzat hartu dute Iranek misilak eta droneak jaurtitzeko duen gaitasuna suntsitzeko ekintzak ahalbidetzea. Interesak eta eskualdeko aliatuen interesak defendatzeko neurriak iragarri dituzte. 3 estatuetako buruzagiek salatu dute Iranek eraso arduragabeak burutu dituela beraien aliatuen aurka eta baita beraien zerbitzuetako langileen aurka ere. Irani erasoak berehala gelditzeko exigitu diote. Erresuma Batua gainera baieztatu du Txipren duen aire basea drone batzuek erasotu dutela, ez dakite Iranen eraso izan ote den hau. Eta esanguratsua baita ere, zer nolako erreakzioak datozen nazioartetik. Eguna argitzen doalarikan, azken erreakzio horiek, bereziki munduko ekialdetikan jaso ditugu. Hain zuzen, talkak ez dute etenik eta nazioarteko hainbat ordezkarik gatazka bertan bera uste eskatu dute. Bai, alde batera edo bestera lerratu arren gehien gehienak, tentsioa apaltze eskatu dute. Txinako atzerri ministroaren esanetan esaterako, Iranen aurkako erasoa herrialde baten aurkako subiranotzaren kontra doa eta salatu du Nazio Batuen gutunaren aurkako bidegabekeri bat dela. Atzerri ministerioak irmoki gaitzetsi du Jameneiren heriotza eta hori dela eta operazio militarrak berehala etete eskatu dute tentsioa baretu eta ekialde hurbilean bakea zein egonkortasuna zaintzeko. Iran Txinaren lehen petrolio hornintzailea dela gogora ekarriko dugu. Bada, Sanae Takaichi Japoniako lehen ministroak beraldetik soluzio diplomatiko baten bilaketa aldarrikatu du. Tailandiako lehen ministroak esan du ekialde hurbilean dauzkaten herritarrak ebakuatuko dituztela. Gatazka honek mundu mailako merkataritzan zuzeneko eragina izango du, izan ere, Iranek Hormuzeko itsasartea itxi du. This is Sepah Navy, Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps Navy. From now on, all navigating through the Strait of Hormuz is forbidden. No ship. Agindu berriak eman artean, debekatua dute ontzi guztiek Hormuzeko itsasartea zeharkatzea. Erasotuak izateko arriskuan daude bertatik igaro nahi duten ontziak, eta horixe bera gertatu zaio blokeoari izkin egiten saiatu den Skylight izeneko petroilontziari. Eskifaiko 4 lagun zauritu dira eraso horretan eta 20 laguneko talde osoa ebakuatu behar izan dute. Mediterranean Shipping Company eta Maersk navegazio konpainiek iragarri dute bertan bera utzi dituztela Hormuzeko operazio guztiak. Eta gatazka honek gure herrian ere eragina izan du. Mobilizazioak izan dira azken orduetan, Palestinarekin elkartasuna taldeak deituta, eraso imperialista salatu dute Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Iruñan egindako mobilizazioetan. Iranen aurkako eraso imperialistari ez. Estatu Batuak eta Israelen aurka erresistentzia aurrera izan da asteburuan ditutako protestetan erabilitako leloa. Manifestariek Estatu Batuen eta Israelen estrategia imperialistari erantzuten dion gerra berri hau salatu dute Mendebaldeko Asia euren interesenpean kontrolatu nahi dutelakoan eta Israel eskualdearen jabe gisa uzteko helburua duela, nahi izan dute berretsi salatu berriz ere haren hegemonia zalantzan jarriko duen inor gabe. Bada Iranen aurkako eraso honek eskualdeko herri langileentzat eta erresistentzia indarrentzat eragin negatiboa izango duela ohartarazi dute tartean Palestinarrentzako Iranen baitzuten euren babesle den azken estatuetako bat. Haintxen utziko dugu, oraingoz Irango gatazka, ondorengo minutuetan ere gaurkotzen joango gera zer gertatzen den bertan. Eskerrik asko Egoi. Gero arte. Informazioaren aria. Goizeko 8:04 osasun kontuak ondorengo minutuetan izan ere, iraungitako txertoen afera argitzeko Alberto Martínez osasun sailburuak sorturiko txertoen ikerketa eta trazabilitate batzordeak bukatu du jada txertaketa prozesuaren analisia Osakidetzan izeneko txostena. Garak eskuratu du azterketa hau eta sistema osoan izandako akatsak deskribatzen ditu, eskuraturiko dosien kopurutik hasi eta trazabilitate akatsetaraino.
Urtarrilaren amaieran heldu zen esparru publikora hainbat osasun zentruetan iraungitako txertoak jarri zirela. Es por todos conocido que en los últimos días el Departamento de Salud y Osakidetza vienen gestionando una incidencia por el uso de unas vacunas caducadas en 12 organizaciones sanitarias. Un hecho que seguimos considerando un error grave, a pesar de que no haya generado ningún evento adverso en la salud de las personas. Joan den urtarrilaren 29an Alberto Martínez osasun sailburuak iragarri zuen ikerketa bat abian zela gertatutakoaren arrazoiak argitzeko eta etorkizunean halakorik errepikatu ez zen. Testuinguru honetan sortu zen txertoen ikerketa eta trazabilitate batzordea Osakidetzako kalitate zuzendariorde David Cantero González buru zuela. Batzorde hori osasun publikoko 7 goi kargudunek eta pazienteen erakunden plataformako ordezkari batek osatzen dute eta otsailaren 19an argitaratutako Osakidetzaren txertaketa prozesuaren analisiaren ondorioak eskuratu ditu Garak. Ikerketa honek akats sistemikoen kateatze bat jasotzen du akats puntualetatik haratago. Lehen ondorioa da informazio trazabilitate eta erregistro sistemen mugak daudela benetako beharren eta kopuruen jarraipena egin ahal izateko. Eta helburua aurrekontua ahalik eta modurik eraginkorrenean erabiltzea dela. Horren ondorioz zoi baino txerto gehiago biltegiratzen dira eta iraungitze margina laburragoa duten txertoak jarri dira. Ondoren txostenak jasotzen duenez, farmazia zerbitzutik esi gehienetara txertoak bilentzen diren unetik aurrera hauen jarraipena zaildu egiten dela. Horri guztiari gehitu behar zaio, badakitela zer txerto bidali diren eta zein zentrotara, baina ez dagoela argi noiz jartzen diren ez da honen jarraipen egukia egiten denik ere. Txertaketa prozesuan 7 txertaketa zuzenak bete behar dira. Pazientearen egiaztapena zuzena, adin egokia, txerto zuzena, dosi zuzena, emateko bide zuzena, baldintza egokiak eta dosia eman aurretik erregistro zuzena egitea barne biltzen ditu. Batzordeak ondorioztatu du sistematikoki ez direla betetzen 7C izeneko puntuak, alegia txertaketa modu egokian burutzeko urrats horiek. Eta txertoaren erregistroa inokulazioaren ondoren egiten dela. Hau dira 7 puntu horiek. Pazientearen egiaztapen zuzena, adin egokia eta aurretik aipatutako beste guztiak ere. Txostenaren hasieran batzordeak Reasonen eredua delako aplikatzen du, sistemak dituen goraberak zehazteko. Metafora irudikatzaile bezala, zulodun Gruyer gazta aipatzen dute, osasun zentro bakoitzak bere kontrol neurriak eduki beharko lituzken arren, gaztarekin bezala zuloak euren artean lerrokatzen direnean, akats sistemiko bati bide eman dakioke. Eta aipatu beharra dugu ere, Abanto Zierbenatik eta Muskizetik igande honetan egindako martxek, bat egin dutela Petronorren aurrean azken urteotan eskualdean egindako mobilizaziorik handienarekin eta aldarrikapen argi batekin, herritarren osasuna babesteko neurriak bermatzea azpiegituran egoten diren isuri toksikoen aurrean, batzarra ditu dut ere, elduden martxoaren 15erako. Bi herri hauetatik abiatutako mobilizazioek Petronorren sarreraren aurrean bat egin zuten unea berreskuratuko dugu. Erakunde publikoen gardentasun falta kritikatzeaz gain beste behin ere Petronorren jarduera lehenetsi dela salatu zuen herri plataformako Naia Romanek EITBek jasotako adierazpenetan. Paseoan jarraitzea erabaki zuten, arnastea erabaki zuten, horrela babesten alda herritarrak. Mehatzaldea Biziri kolektiboko Iñaki San Miguelek berriz garari azaldu zionez, ostegunekoa etzen gertaera isolatu bat izan, baizik eta findegiaren egoera txarrarekin zerikusia duten gabezien kateatze baten azken kasua. Ordezkaritza politikoei begira, manifestazioarekin bat egin zuten Podemos Euskadiko buru Richard Bakerok eta baita Euskal Herria Bilduko diputatu Mikel Oterok ere. Azken honek iragarri zuen Petronorreko arduradunek azalpenak ematea eskatuko dutela Eusko Legebiltzarrean, baita lakuakoek ere eta azken honi ikerketa abiatu dezala exigitu dio. Baina baita ere eskatuko dugu batzordeetan, legebiltzarrean, bai arduradun politikoak eta bai Petronorreko arduradunak etortzea, iruditzen zaigulako gertatu dena edo gertatzen ari dena argitu behar dela, iruditzen zaigulako jendearen osasuna tartean dagoenean oso zorrotzak izan behar dugula.
Lakuak berriz Tolosako ospitalearen eraikuntza lizitatu du 2021 urtean amaitzea aurreikusi duten eraikinak 107,6 milioi euroko kostu izango du. 7 plantako eraikina izango da, 4 zoru gainean eta 3 lurrazpian, hauetako 2 aparkaleku hartuko dutelarik. Eraikien berriak 8.400 metro karratu izango ditu eta 2028 urtean eraikitzen hasiko direla jakinarazi du Osasun Sailak. 380 profesional izango ditu asistentzia jarduerarako fakultatiboen, erizainen, laguntzaileen, zeladoren eta espezialisten artean. Zentro berriak kanpo kontsultak 50 gela espezialitateetarako eta 3 kirurgia txikirako, erradiodiagnostikoa, kirurgia unitateak eta endoskopiak, eguneko ospitalea, 3 hospitalizazio unitate, errehabilitazio zerbitzuak eta larrialdietakoak izango ditu. Mila 1981 estatu kolpe saiakeraren dokumentazio ofiziala desklasifikatu ostean, estatuak Euskal Herriko eskubideen urraketari dagozkion beste dokumentu batzuk desklasifikatu behar dituela azpimarratu du Eba Blancok Eusko Alkartasunako idazkari nagusiak. Zehazki 1976ko martxoaren 3ko 1978ko San Ferminetako gertakarien Mikel Zabaltza kasuaren edota Galen ingurukoak desklasifikatzea exigitu du. Euskal Alkartasunak urtero Bermeon egiten duen itsas gudari egunaren ospakizunean 36ko gerran itsasotik borrokatu zuten gudarien omenez, Blancok gogorarazi duela 25 urte Alemaniak bere gain hartu zuela Gernikako bombardaketaren erantzukizun historikoa. Iazko azaroan Gernikan bertan berretsi zuen Franz Walter Steinmeier Alemaniako presidenteak erantzukizun hori. Felipe VI borgoikoa begira zuela egin zuen, baina inolako ardurarik hartu gabe. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Amaiurren omendu du Manuel de Irujo. Ekitaldia zuzendu duen Unai Ualdek baieztatu du jeltzalek irmoki defendatuko dutela Nafarroa, Euskara, Foruak eta Eskuduntzak. Tasuna eta autogobernua kartzen digu burura leku hau, eta Eusko Alderdi Jeltzalea Nafarroan irmo defendatzen jarraituko du, gure hizkuntza, gure foru eta legeak eta Amaiurren bezala aurre egin eraso guztiei. Amaiurko gaztelua bisitatu ostean Patxi Agirre historialariaren Manuel de Irujo Amaiur eta Nafarroako historia monografiko aurkeztu dute, bestalde Einaute Lorrietak bere birako azken kontzertu eskaini du. Eta dozenaka emakume bildu dira Iruñeko katedralaren aurrean Elizako emakumeen matxinadak deituta emakumeen ikusezintasunaren amaiera eta lizegituren erreforma sakon eskatzeko. Emakumeen nazioarteko eguna dela eta errespetu eta berdintasun eskatu dituzte Elizan ere. Iruñak bat egin du Espainiako estatu osoko 35 hiritan egin den aldi bereko mobilizazioekin. Ekitaldi nagusia performance simboliko bat izan da, Elizak historikoki emakumeak bildu dituen 2 arkeotipoak irudikatu dituena, Ama Birjina mendekotasunaren eta atseginaren eredua eta Eba erruaren eta desobedientziaren ikurra. Ekintza bisual honen bitartez emakumeen gorputzetan eta bizitzetan izandako kontrola salatu dute, aniztasunerako eta babes patriarkali gabeko gizatasun osorako eskubidea aldarrikatuz. Kirol aria, naiz irratian. Lilatoiaren 36. edizioa egin dute igande honetan Donostiako bulebarrean, aurten 6.500 emakumeek hartu dute parte berdintasunaren alde urtero antolatu ohi duten lasterketa herrikoian. Mikele Zurutuza izan da, helmuga zeharkatu duen lehen korrikalaria. Itziar Ibarbia eta Maitane Guerrero geratu dira bigarren eta 3. postuetan. 5 kilometro egin dituzte parte hartzaileek martxoaren 8 ate joka dugun honetan berdintasun aldarrikatzeko. Lilatoiaren lehen edizioan baino dezente parte hartzaile gehiago izan ditu aurtengoak, izan ere lehendabiziko horretan 130 emakumek eman zuten izena. Oraingoan aldiz 6.500 andrazko korrikalarik egin dute bat ekimenarekin.
Eta aipatuko dugu ere Osasunak zoritxarra izan duela, bat eta huts galdu du Valentziaren aurka igande honetan Mestailan jokatu den partidan, arrisku gutxiko partida izan da bi aldeetatik eta Ramazanik penalti zeindako gola izan da, atera egin duten jaurtiketa bakarra. Bai, hala da inorreza, benetako arriskua sortzeko gai izan eraso gehienak hegaletik iritsi dira, baina erdirakete zaratago ez da aukerarik sortu. Lehen zati osoan ez dute atera jaurtiketarik egin. Bigarren zatia ere bide berdinatik abiatu da, baina epaileak penaltia jo eta Ramazanik gola sartu du. Baina bere taldekide bat behar baino lehen sartu da areara eta epaileak errepikatzeko agindu dio bigarren aldiz ere gola egin du. Hala Osasunak atera jaurtik gabe bukatu du partida eta azken partidetako bolada ona eten du. Hala mintzatu da entrenatzailea partidu ostean, Aletzi Horritzi. Creo que es un partido donde ha habido muy pocas ocasiones, igual algún acercamiento más del Valencia, pero realmente ocasiones claras no nos han visto. Quizás era un partido de 0-0 y ellos han sido buenos en aprovechar este despiste que hemos tenido en nuestro saque de meta y han ganado. Al final el fútbol va de marcar goles. Valencia ha metido, nosotros no, así que hay que darle enhorabuena. Eta zorioneko dena Eibar da, 6. partida irabazi baitu jarraian, Kadizi 3-1 irabazi diote zehazki. Euste partida izan da eta erasoko aukera gutxi izan da lehen ordu laurdenean, lehen ordu erdia pasata, Jorge Morenok nolaskoain lurrera bota du area barruan eta epaileak penaltia adierazi du. Jose Korpasek jaurti du zigorra Eibar aurretik jarrez. 42. minutuan iritsi da Javi Martonen gola, aurrelariak jaurtiketa gogorra lotu du Kadizen atean sartu dena. Bigarren zatia ere Eibarren agintearekin hasi da eta Aduaresek ere ez du barkatu 83. minutuan ezker zutoinera oso estu sartu den jaurtiketa zehatz bat sare barrura bidalita. Kadizko Brian Ocampok sartu du horiaren gola deiturikoa, 3-1 azkenean markagailuak. Eta bigarren mailan ere, Sansek bere partida galdu du Deportiboren aurka. Antzotegiren taldeak Astiazaranen eta Otxengin golei esker irauli du hasierako gola, baina Mikel Rodriguezen kanporaketak azken zatia baldintzatu du eta luzapenean sartutako gol batek punturik gabe utzi du Sanse. Eta pilota kontuak ere aipatu beharra dauzkagu goiz honetan, jakin bakizue, binakako txapelketa, hor bolo-bolo dugu. Lasok eta Albizuk 13 eta 22 garaitu dituzte, jaketa iztu eta finalerdietako ligaiskako lehenbiziko jardunaldian, garaipen honekin ligaiskako liderrek pauso polita eman dute finalerantz. Jakak eta iztuetak lana beltz egin dute eta lan eginarazi diete ere Laso eta Albizuri, baina partidaren erditik aurrera alde atera dute urdinek. EITB-ko mikrofonoetan mintzatu dira pilotariak, Eri Jaka. Lan gehiago eta hogei deula, baina horretik izan dizut, konklusio gatatzeko momentu zaie dalaz. Puntu eskuratuta eta itxure manda bueltatu dira etxera Laso eta Albizo. Manderaz, dominatu gindu eta nire asko da undu eta partio klabea zen, irabaztena hasteko eta bueno, hori. Eta Super Amara beraberako egungo entrenatzaileak Imanol Alvarezek ez du entrenatzaile postuan jarraituko 2025-2026 denboraldia bukatzen denean. Berez, bere ekimenez utziko du kluba Imanol Alvarezek, 7 urtez jarraian bertan aritu ostean. Bera bigarren sailkatua da ligan gaur egun, eta maiatzean jokatuko den Erreginaren kopako txapelketa 4. aldiz jarraian irabazteko favorituetako bat da. Txapelketa hori izango da Alvarezek berarekin beste titulu bat irabazteko izango duen azken aukeretako bat. Zias ikerketa etxeak gaur hasiko du. Hego Euskal Herriko audientzen inguruko ikerketa apirilaren 13 bitarte 14 urtetik gorakoei 100 elkarrizketa egingo zaizkie herrialde bakoitzean kontsumo mediatikoaren bueltan. Elkarrizketa hauen emaitzek baldintzatu egingo dute berriro ere zenbait laguntzaren eta publizitate instituzionalaren banaketa. Azterketa bezperako oroitzapenaren teknikan oinarritzen da. Ez da neurtzen ikuskatutako benetako kontsumoak eta espazio denbora,
marka memoria baizik. Hortik aurrera, audientziak proiektatzen ditu eta datu horiek irakurleen eta entzulen kopuru globaletan itzultzen ditu. Azterketa honek dituen mugak kontuan izanik ere, CIESen txostena erreferentzia gisa finkatu da Hego Euskal Herrian, neurri handi batean hainbat erakundek estandartzat erabiltzen dutelako publizitate instituzionalen baraketa justifikatzeko. Hau da, ez da soilik argazki estatistiko bat, sektore osoarentzat ondorio ekonomiko zuzenak dituen tresna bat baizik. Gure edabidetan behin eta berriz adierazi dugu inkesta mota horietan bakarrik oinarritzen den banaketa sistema batek distortzioak sortzen dituela. Talde handien alde egiten du, ez da aniztasuna sustatzen eta funtsezko aldagaiak kanpoan uzten ditu, hala nola fideltasuna, irakurtzeko denbora, harpidetza gaitasuna edo edukien benetako inpaktu soziala. Bala eta guztiz ere, merkatu patroi gisa funtzionatzen duenez garrantzitsua da gara eta naizentzat ere. Horregaitik, gure komunitateari dei egiten diogu, inkestan parte hartzeko dei bat jasotzen baduzue, erantzun dezazue, zintzo, prentsa, irrati eta hedabide digitalen benetako kontsumo ohiturei buruz. Ateratzen den argazkiak ondorio praktikoak izango ditu komunikazio ekosistemaren orekan. Lekuan gaude oraindik, hemen geratu alde hemendik, honek ez du atzera bueltarik, nik ez... Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Bueno, oiko legez ere eskaini berna diogu, begira da, Euskal Errepide sareari, zaloa unenetan badan abarmentzeko jazoeraren bat? Badiru dilatzai ditugula errepideak astelengo izonetan pegi. Seguraldiari dagokionez esango dugu, egune eguzkitsua izango dugula gaurko honetan, une honetan 7 gradu dauzkagu Gasteizen, 8 gradu Iruñean, 10 gradu Maulen, 12 Baionan, 13 Bilbo eta Donibane Garazin, 14 gradu berriz Donostian. Xehetasun guztiak, Ikerri Berluzeak. Asteari hasiera emateko eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizpartean erdi eta goi mailako hodeiren bat edo beste ostarte zabalekin tartekatuko dira eta orokorran eguraldia eguzkitsua eta polita izango da. Eguerdi arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da eta giroa ederra izango da. Azken orduetan ordea barnealdetik barna, hegoaldetik barna hodeiak ugarituko dira. Azken orduetan zerua zikin xamarrik geratuko da. Eta ez da baztertu behar Araba eta Nafarroa hegoaldean tantaren bat botatzea. Hala ere euskeria izango da eta gehien emitzate ateri eutxiko dio. Haizeak egotik joko du eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu, bereziki berriro ere ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan. Temperatura minimoek eta maksimoek gora ingo dute, minimoek bereziki, minimoak 3 eta 12 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean gradutxo bat igoko dira, 16 eta 19 gradu bitartean errendituz. Ego isurialdean ere gradutxo lemate du beste igoko dira, bertan 14 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Hemen geratu alde hemendik, honek ez du atzera bueltarik, nik ez dakit. Ulertu gabeko hainbat gauza, bizitzak alako gehiegi dauzka, galdutakoak, ahaztutakoak, zenbatu ezinik, garai hartako kezkak malkoak, gogoan ditut nik. Ta ez dakit, en verdad te digo ez dakit, itxaron berriz oale hemendik, benetakoa izan da nauzukin, ideziteke. Ta ez dakit, lehengo lekuan gaude oraindik, hemen geratu alde hemendik, honek ez du atzera bueltarik, nik ez dakit. Ya tu mentira, nena, no es trua, no queda un hueco pa' tu disculpa, canto lo mismo pero ahora gusta, mientras más subo y más te me frustras, más lo que quiero ya no tengo, quiero ser celos antes de una boda, empezó como juego pero ya no es broma, me di cuenta que en verdad sí que me sobras. Informazioaren aria naiz irratian.
Martxoaren 2-6 BIEM, makina erremintaren nazioarteko biurtekoa bekera berriro etorriko da. Makineria mugikor handiaren nazioarteko itzordu hori erreferente industriala eta teknologikoa da. BIEM 2026, berrikuntza lehiakortasuna eta negozioa bete-betean. Carpe BIEM, antolatzaileak AFM, AIME eta BEK. Euskal Herriko antzokietara kaka dator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Guazen. Euskadin urrengo mailara goaz. Industria gehiago, industria hobea, isuri gutxiago. Gure seme-alabek amesten duten enpleguetara goaz. Eta maila zigotzen goaz. Guazen. Industria plana Euskadi 2030. Industria next level. Eusko Jaurlaritza. Euskotrenek jakinarazten du. Martxoaren 8an berdintasuna aldarrikatu dezagun. Euskotrenek zerbitzu bereziak eskainiko ditu emakumen nazioarteko eguna dela eta antolatutako ekitaldietara joateko. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Procedan a desalojar la iglesia. A palos, yo cambio. 1976ko martxoaren 3ko sarraskian, estatuak bere erantzukizuna aitortu gabe jarraitzen du. Que no es posible aceptar planteamientos anarquistas o planteamientos utópicos en un momento como este es absolutamente indudable. Que el país no los va a tolerar y que el gobierno no los puede aceptar es evidente también. Y esa es la terrible lección de estos días. Zer gertatu zen? Martxoaren 3 honetan protagonistekin bertatik bertara informazioaren aria berezia Gastiztik. Que hemos contribuido a la paliza más grande de la historia. Astearte honetan, 8:30 aurrera, Naiz Irratian. Por cierto, aquí ha habido una masacre, cambio. Kaixo, Iskandar Fernandez naiz eta gaur egungo gitarren soinuak ezagutzera gonbidatu naiz zaituztet. Orain entzuten, larun batero arratsaleko 5 Naiz Irratian, eta ondoren nahieran, webgunean eta podcast plataformetan. Eta saio honetan, gaur egungo musikan zentratuko bagara ere, noizbehinka, jarraian entzungo dugun klasikoak ere entzungo dituzu. Piztu irratia, entzun Naiz Irratia. Bilbo aldea, 90.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 90.11.5. Donosti aldea, 90.13.8. Gernika, 90.16.7. Leitza, 90.15.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 90.11.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 90.14.6. Piztu eta entzun Naiz Irratia. Informazioaren aria. Goizeko 9:20 gutxi, iaia eta analisi mailaren tenore aldu zaigu. Gaurkoan, Begoña Erraztiren laguntza izango dugu. Egunon? Egunon. Zer modu zaude? Ondo. Ondo ere, bai. Astelena, bakizu pixka gogorrago izaten dela, baina asteari ekiteko prest, ezta? Noski bai, ez? Baina bizitza hori da, ez? Hori da. Aurre egitea, asuntoei, eta lana, pues, bada. Hori da, azkenan etxean askotan alako keixaren bat astelenaren gogortasunaren berri ematen denean aipatzen diate. Bueno, okerrago izango zen lana ez izatea. Eta hala amaitzen dira, ez da bai da guztiak. Baina gaurkoan aipatu beharra duguna lehenengo elementua da gure moneta proiektua. Hau martxan da eta moneta berriak oraindik izena ez baldin badu ere ondorengo hilabetetan Euskal Herriko hainbat txokotan, Baztanen eta Oarsoaldean kasu, erabili ahal izango da. Helburua etorkizunean mugaz gaindi ere erabili ahal izateko moneta bat izatea izango da.
Euskoaren esperientzian oinarrituta tokiko moneta osagarri bat sortzeko urratsak egiten ari da gure moneta ekimena, etorkizunean mugaz gaindi erabili ahal izateko helburuarekin. Martxan daude dagoeneko eta asteazkenean errenterian egindako aurkezpenean aurreratu zuten 2026ko azken hiruhilekoan moneta berria erabili halko dela Oarsoaldean zein Baztanen. Garapen ekonomikorako eta enplegua sortzeko tresna izango da, baina baita justizia soziala, trantsizio ekologikoa edota euskararen defentsa lantzeko tresna ere. Gaineratu zutenez, gure moneta bakar bat ere ez da Euskal Herritik aterako. Horrek esan nahi du sortzen den aberastasun guztia lurraldean geratuko dela eta bertako ekonomia indartzeko balioko duela bultzaltzaileen aburuz. Kanpainaren helburua 2026 urtearen amaierarako gutxienez 1000 bazkide laguntzaile lortzea da, proiektua ekonomikoki babestuko dutenak beraien gaitasunaren arabera. Proiektuak erakunde ugariren babesa ere badauka, besteak beste Nafarroako gobernuarena, Gipuzkoako Foru Aldundiarena eta Baztango eta Oarsoaldeako udalena. Luis Intxauspe, gure moneta proiektuaren koordinatzaile dugu telefonaren bestaldean, egunon? Kaixo, egunon. Arnaz luzean eginiko proiektua da gure moneta, badaramatza hilabeteak hau prestatzen. Orain artean zeintzuk izan dira prozesu honetan egin beharreko lanak edo elementurik nabarmengarrienak? Bueno, hor, igual bi arlo azpimarratuko nituzke, ez? Bata da, esan dezuen bezala, gure monetaren eredua eta referentzia euskoa da, Ipar Euskal Herrian hain ibilbide arrakastatsua duen eusko moneta. Eta hori da erreferentzia, baina, klaro, euskoa sortuta dago Frantziako marko legalean eta Frantziako bankuaren irizpideen arabera. Bai, hor badago, arlo juridikoan edo Hego Euskal Herrian egin behar izan dugun bide bat, olako proiektu bat Espainia legerira egokitzeko eta Espainiako bankuarekin izan beharreko harremanak eta irizpideak eta betetzeko nolabait arlo juridikoa esango genukena. Bestetik, arlo teknikoan esan da, monetaren funtzionamendua bera, aplikazio, telefonorako aplikazioa, kudeaketarako aplikazioa, arlo tekniko guztia, euskoak egun erabiltzen ditun tresna berak erabilita egokitzea, bai, asmoa da, hori antolatzen ari gea, sistema bera izan dadin, esan dezuen bezala, etorkizun batean gure asmoa delako Euskal Herri osorako moneta bakarra sortzea, ez? Eta, orduan, bi arloie, jurikoa eta teknikoa maila orokorrean esango luke, baina, egin dugun lan garrantzitsuena lurraldeetan da, ez? Esperientzia pilotoak bastan da Oarsoaldean egingo dira, eta orduan, nahiza gure eredua euskoa izan, kontua ez da euskoak nola funtzionatzen duen, hori hartu eta kopiatu, ez? Proiektu honek duen balio eta edo haietako bat da lurraldean bertan egokitu eta landu beharreko proiektu bat dela, ez? Bertako herritar, eragile ekonomiko, sozial eta laguntzaileekin. Orduan, eman dugun denbora da, lurralde hauetan, bi lurralde hauetan, taldeak sortu ditugu, lantaldeak sortu ditugu, eragile ezberdinekin, herritarrekin, esan dezuen bezala, administrazio publikoaren udalen laguntzarekin, eta horre egin dana da, nolabait, proiektu hau martxan jartzeko diseinua egin, tokian tokiko ezaugarrietara egokituta, eta orain, guzti horren saretzea eta dagokigu, ez? Baina, hori da lanik garrantzitsuena. Tokian tokiko talde horiek osatza bai Baztanen, eta baita ere Oarsoaldean, Oarsoaldea eskualdea handiagoa da, eta hor lan taldeak ditugu herri guztietan martxan, eta, Pasaiaren kasuan gaina, barrutietan ere bai, ez? Beraz, sare bolondrez, sare handi bat ari da lanean proiektuan, eta goiek nolabait ziurtatuko dute hurrengo hilabetetan martxan jarri ahal izatea. Lehenengo fase honetan bazkidetzak lortzea, eta, gero da, txikimendu guztieiek eta masa kritiko hori lortzea.
Sakonduko dugu, aipatu dituzun elementu horietan, eta kaso, esanguratsua den elementua bada, ea tokiko moneta batek nolako marko juridikoa duen, ezakit, alderatuta Euskoaren esperientziarekin edo horre Espainiako Banku Zentralarekin izan zaretenean horre eskakizunak handiak dira, prozesua egingarria da, nolakoa izan da lanketa hau? Ez, berez, tokiko monetak, tokiko moneta osagarriak, ze horrela definitzen dira juridikoki, berez, Europar batasunak edo arautzen ditu, ez? Beste gai askotan bezala, Europaren kasuan, oinarrezko araudia Europar batasunak den araudia da, Eta gero, estatu bakoitzak egiten duena da araudi hori garatu, araudi hori garatzen du, eta gero estatuko bankuak edo, bere irizpideak edo niritziak edo lantzen ditu, ez? Orduan, guk egin deguna da nolabait araudi hori jarraitu, Europar batasunak markatzen duen araudi hori jarraitu, eta Espainiako bankuarekin harremanak izan, hori Espainiako kasuan olako tokiko moneta bat sortzeko, ze irizpide bete behar genitun, galdetu, konsultak izan dira, gehien bat zer egin behar genitun, nola egin behar degun, eta orduan urratxoiek egitea, baina oinarrian ez da ezer berria sortu deguna, edo ez da ezer guk sortu edo asmatu deguna, ez? Araututa dago, eta funtzionamenduan hori da, euskoaren funtzionamendu antzekoa izango du. Eta hor, aipatu zuertarako gakoak izango direla, lurralde bakoitzaren talde hori. Lan horietan, ez dakit, Baztan eta Oarsoaldea, badira, Euskal Herriko bi eskualde ezberdin, horrek ere eragin du, bestelako ezberdintasun horiekin sortzea talde horiek? Lehenik esan behar dugu, lurralde hauen aukeraketa nolabait ez dala kasualidadea edo, Baztan bada landa eremu bat, herri txikiz osatuta, populazioa eta bertan biziran herritarrak sakabanatuak daude, jarduera ekonomikoa oso lotuta dago lurrarekin, ekoizle asko, lehen sektorekoak, autonomoak dira, baditu olako ezaugarri berezi batzuk. Eta oarsoaldeak aldiz kontrakoa esango genuke, ez? Bada lurralde bat, jende asko bizidana, lau herri horietan, densidade handia duena, ekonomia jarduera anitzak, zabalak, merkataritza sektorea, zerbitzuak, industriarekin lotutako industria handia eta txikia portu badago esan ez, aniztasun ekonomikoa izugarria da, ez? Orduan, nolabait, bi esperientzia piloto hauek edo bi zonalde hauek aukeratu izana da, esperientzia pilotoak egin ondoren, uste degulako bi eredu hauetatik ikasitakoarekin eta landutakoarekin Euskal Herriko edo, Ego Euskal Herriko edo zen lurraldetara proiektua zabaltzeko moduan egongo gehala. Ez nolabait, ezaugarri ekonomiko, demografiko, sozial guzti horiek kontuan hartuta, bi esperientzia pilota hauetakoak kontuan hartuta, edapen prozesu hori egin ahal izango dela. Beti ere, esan dugun bezala, proiektu hau tokian tokiko egoerara egokitu behar da, ez? Beraz, noizbait ezkerraldean martxan jartzen baldin bada, bertako herritarta eragileekin eta osatu beharko dugu lantalde bat, ikusteko proiektu honek ze aterrizajea daukal lurralde hortan bertan, ez? Edo Lautadan, edo nahizaguk ezaugarri horien arabera bi lurralde hauek landa eremua eta eremu urbanoa zehatu bereizu esan bezala ez da automatikoa, ez? Eta hor dago tokian tokiko talde horien garrantzia. Zer daude herritarrak, gaur egun Baztanen eta Oarsoaldean ari gera merkatari elkarteekin lanean, eragile sozialekin
ari lanean, udalek ere bere parte hartzea badute, beraz, hortik landu behar da proiektua edozein lurraldetan ere. Eta noski, eusko edo gure moneta erabiltzeko garrantzitsua da, zer nolako motivazioa duen erabiltzaileak, ez dakit, euskotik ikasitau, erabiltzailea zer bultzatzen du halako tokiko moneta bat erabiltzera, zein izaten da bere argudioa eta bere interesa? Bueno, kasu honetan, euskoan bezala, monetaren erabilera balio edo balore batzukin lotuta dago, ez? Zuk azkenean moneta erabiltzen dezunean, balore batzuk, balio batzuk, printzipio batzuk bultzatzen dituzu, ez? Eta horiek biltzen dira, tokiko ekonomia bultzatzea, tokiko ekonomia eta enplegua bultzatzea, tokiko merkataritza txikia, salmenta zuzena, bai, azken finean moneta honen gakoa da erabiltzaile, kontsumitzaile, hornitzaile, sare horiek sortzea, ez? Eta zirkuito horietan dirua mugitzea eta diru hori bertan geratzea, ez? Gu beti esaten dugu, kafe bat erosten badezu eurotan, pagatzen badezu eurotan, euro hori, 2 euro horiek nun bukatuko duten gaur egun ezakigu, ez Europan ez munduko merkatuan, baina pagatzen baldin badezu tokiko moneta batean, badakizu hori bertan geratuko da. Orduan hori da lehenengo printzipio edo balio garrantzitsuena. Bigarrena da euskera eta euskal kultura bultzatzea, azken finean monetan parte hartzen duten eragile ekonomikoei bereziki konpromiso bat eskatzen zaie baloreen inguruan, euskararen inguruan eskatzen zaie paisai linguistikoa elebitan iukitzea gutxinez, edo lehen hitza euskaraz egin ahal izateko, pausoak edo urratsak ematea. Bai, hirugarrena trantsizio ekologikoa litzake, bai, lehen sektorean nolabait ekoizpen ereduekin lotutako urratsak dira, baina bestelare izan daitezke energiarekin lotuta, hondakinekin lotutako elementuak, bai? Eta azkenik justizia soziala, bai? Eta justizia sozialaren bada elementu bat Hego Euskal Herrian gehitu deguna, Ipar Euskal Herriko euskoak balio hau ez zeukan jasota, baina hau Hego Euskal Herrian segituan agerian geratu zen justizia sozialaren elementua landu beharrekoa zala, eta honek bere baitan jasotzen ditu zaintzaren kontzeptua, parekidetasuna edo berdintasuna, emakume eta gizonen artean, kulturaniztasuna eta inklusioa, ez? Nolabait, guk esaten dugu, moneta bat ez dela bakarrik instrumento ekonomiko bat, badala tresna soziala ere bai, ez? Eta kohesio sozialerako tresna bat dela. Olako moneta bat denentzat izan behar dula, eta olako moneta batek ezin dula inor kanpoan utzi, ez? Orduan, gako horiekin edo gako horietan oinarritzen da funtzionamendua, eta orduan, erabiltzaileek egiten dutena da, nolabait printzipio horiekin edo elemento horiekin edo horietakoren batzukin bat eginik, moneta erabili, ez? Azkenean komunitatea dentzat, komunitate osoarentzat onuragarria den tresna bat delako, ez? Modu batea edo bestea, edo ertz batetik edo beste ertz batetik ikusita. Eta hor, bitxia da ere, proiektu bera aurkeztu dela, baina monetaren izena ez, zergaitik, han? Gure moneta da Hego Euskal Herrian tokiko moneta bat martxan jartzeko prozesua, hori da gure monetaren prozesua, baino moneta bera oraindik ez daukagu, bai, oraindik ez da existitzen, ez degulako, erabaki zeizen nolako moneta izango da, bileteak imprimatzen ditugunean ze irudi eukiko duten, bai, orduan, hori nolabait urrengo faserako utzi dugu, ez? Lehenengo fase honetan, eta orain arteko, etxeko lan guzti horiek egin ditugu, eta orain gure moneta aurkeztu dugu proiektu bezala, bazkidetza kanpaina martxan jartzeko ere, bai, ez? Moneta bera martxan jartzeko behar degulako masa kritikoa. Behar dugu nork erabiliko duen moneta hori,
bai, behar dugu non erabiliko den moneta hori, behar ditugu komertzioak, behar ditugu eragile ekonomikoak, behar ditugu eragile sozialak, bai, eta behar dugu masa kritiko hori sortu moneta bera martxan jarri ahal izateko. Orduan, egin duguna da orain proiektua aurkeztu, bazkidetza kanpaina hori martxan jarri, eta hurrengo fasean, hemendik aurrera, bazkidetzak egitearekin batera, gure etxeko lanak badira, gure moneta osatzen dugunon artean, moneta bera ezaugarritzea, ez? Ze izen izango duen, ze irudi izango duen, nolako bileteak inprimatuko ditugun, hori guztia badagokigu, esan bezala osatzen dugun guztion artean egin beharreko lana izango da. Gure aurreikuspena da, uda bueltan edo uda bitarte lan horiek aurreratzea, nolabait ja tresna, moneta, ja uda partean, udan bueltan edo izatea, eta esan dezuen bezala, udazkenean nahiko masa kritiko bagenu, espero dugu, bilurralde hauetan moneta martxan jartzea. Adi, izango gara datozen pauso guzti hoiekin. Luis Intxauspe, gure monetako koordinatzailea, mila esker goizonetan gurean izateagatik. Bale, mila esker zuei aukera emateagatik. Aipatuko dugu proiektu hau, Begoña, ez dakit inspiraziorako eman dezaken ariketa bada, moneta honen izena ezartzea, ezagit, eusko aia da, izen ona da, marka badu, izan daiteke hau agian eusko penintsularra edo? Nire ustez bat badau, eta izena badu, zergaiti komplikau, asuntua, baina, klaro, ni ez nau proiektu horretan sartuta, beraz, humiltasunez esaten dut hau, baina, errezena izango zen, eta gure herriaren bi parte ofiziala instituzional hauetan, moneta izen berakin erabiltzea, nik ez dut hori batzeko, izango zala oportunidade bat, hori alde batetik. Inspiraziorako esan duzu, Peli, ez dakit, ni egia esango dut, arraroa egiten zait, mekanismo guztiak menperatzen ez ditudalako, ez dudalako ondo ezagutzen proiektua, eta hori, egia da beste aldetik, Luis Intxauspen hitzakin, ulertu dudala, askoz gehiago zer dan proiektu hori, interesgarria, azken baten, gure herria oso dinamikoa da, eta alde diferentetatik, ari da jendea, ari gara sortzen, proiektu ezberdinak, eta baldin badira, herria itxeko, batzeko aurrera joateko, ongi etorriak izan daitezela, ez da? Egia da, beste aldetik, galderak, atxean geratzen zaizkidala, ez da momentua oso goiz da, nik uste dut argitu behar dituztela gauza asko ondino esan duen bezala, ez da? Baina, legalki baldin bada posibilea hori, eta hor egon naiz ikusten interneten, eta egia da, Alemanian badagoela olako bat, Katalunian ere, Brasilen ere, estado frantsesien ere, Bordela aldean ere, orduan, ematen du, eta legalidade horrenpean posibila dela, eta interesantea, komunidadea sortzeko, nik pentsatzen dut hori dela helburua, komunidadea, Eta interesantea ere, topatzea beste aldetik, alde hiria o hiritarra, kaletarra, alde batetik, eta gero bestea bastanen. Ni erne egongo naiz, aber zer urteten dan hemendik. Beste aldetik ikustea Nafarroko gobernua o udalak edo, Gipuzkoa Foru Aldundian atzean daudela, pentsatzen dut, interesantia dela, ez da, zer ikusi dutela, eta, igual hasieratik bildurra, ematen du nolako proiektu batek bildurra, o zer da, o ez da izango estafa bat, o bakizu, lako gauza pentsatzen ez da, eta, pentsatzen dut, oso horreratua dutela lana, eta zentxo legalkire zea posible, eta, interesantia.
Ni erne egongo naiz, egia esan da, iparraldekoari pista apurtxu bet jarretu diot, baina, bueno, orain gehiago, zeia ikusten du mugimendua dagoela. Bai, ez dakit ezagutzen duzun euskoa, baina ez dakit herriko etxetako zergak, baina Euskal Hiri Elkargoaren zergak, zaborrak esaterako, okerrez banago ordaindu daitezke euskoaren bitartez. Baitu, ez dakit, zehazki, baina, bueno, bada abia puntua. Eta zentzu horretan horrek esan nahi du, badagoela beste mugimendu batzuk, banku handiak, banku zentralak eta lakoak oso urrun geratzen direla, da zentzu horretan tokiko ekonomia mugitzeko, mugiarazteko edo beste batzu sortzeko bada, oso interesantea. Nik hor, instituzioak, ezinbestekoa dira prozesu horretan, ez? Bueno, oso interesgarria, Banko Zentral Europeo talakoako, Madrilekoa o Parisekoak, urrun geratzen dira, da bai ikusten diot, pistatxo bat horri interesantia dela, tokian tokiko ekonomia dendak o baserri bateko ekoizleek edo, bada la posibilidade bat. Interesgarria. Eta pentsatzen nun, baina aurreratuago dagoela, Goizeko 9 dira eta azken ordukoei dagokienez esan beharra dugu. Gau honetan ere, aire eraso masiboek ez dutela etenik izan. Irango buruzagitza ezabatzeko helburua duten Israel eta Ameriketako Estatu Batuen ofentsiban, gatazka orain Libanora edatu eginda. Zaloa dila, egunon? Egunon, Peia, eta egunon entzuleok baiala da, badirudi 180 direla dagoeneko, zenbatutako erasoen ondorioz hildakoak izan direnak, momentuzko zenbaketaren arabera gerrak lehen biktima Estatu Batuarrak ere eragin dituenez, Donald Trumpek iragarri du hainbat aste iraunditzaken operazio bat aztertzen ari direla. Operations continue at this time in full force and they will continue until all of our objectives are achieved. We have very strong objectives. New York Times egunkariari baieztatu dio Venezuelan egindakoa baliagarria izan daitekeela Iranen aplikatzeko. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak aurreikusten duen aukeretako bat une honetan herrialde xiitak duen agintaritzarekin negoziatzea da. Israelgo armadak iragarri duenez, gau honetan Teheranen aurkako eskalandiko erasoak burutu dira zuzen, Tasmin albiste agentziak hiriburuan leherketak izan direla jakinarazi du. Militar sionisten bigarren iragarpena Libanori dagokio. Estatu osoan erasoak burutzen ari dira Israelen aurka egindako erasoi erantzuteko. Armada sionistak Libanoko 50 herriska inguruko biztanlei agindu die eraikinetatik 1000 metrora urruntzeko bombardaketen aurreikuspenen aurrean. Eta Pentagonoak jada iragarri du Irango guardia iraultzailearen egoitza suntsitu duela. Israelgo armadak aldiz sugea moztu dutela baieztatu dute eta Iranen aginte gaitasunei kolpe gogorra eman dietela. Masoud Pezekian Irango presidenteak adirazi du lider gorenaren heriotza mendekatzea eskubide legitimoa dela. آمریکا و اسرائیل باید بدانند که جز سرافکندگی برای اینها هیچ ارمغانی نخواهد داشت و ملت عزیز ما که امروز سوگوار در گذشت این شهید بزرگوار هستند با حضورشون و با Irango atzerri ministroak ohartarazi du Iranek ez zuela mugarik jarriko bere autodefentsa eskubideari. Eta Euskal Herrira etorrita baditugu zenbait trafiko ez behar, azken orduetan gertatutakoak A1 autobidea itxi dute Olaztin, Irungo norantzkoan kamioi batek izandako istripuaren ondorioz foruzaingoak jakinarazi duenez. Kamioia bidetik irten da, zama galdu du eta ura errepidean zabalduta geratu da, ez beharra 385 kilometroan gertatu da Irungo norantzkoan. Trafiko zirkulazioa N1 440 bigarren mailako errepidetik bideratu Ziordiko irteeratik eta foruzaingoa tokian bertan ari da hartatzen momentu honetan gainerako zerbitzu publikoekin batera. Bestalde hainbat kilometroko autoilarak daude autodubia berean, Bilabona parean, Donostiako norantzkoan
beste istripu baten ondorioz. Eta bestelako ezbehar bat ere, kasu honetan trenbideko zirkulazioa etenda dagoelako Irauregi eta Karrantza artean, Santander Bilbo Zabalera metrikoko linean, Adifek jakinarazi duenez, matxura trafikoa erregulatzeko sistemekin dago lotuta. Zerbitzua eten denez, errepide bidezko plan alternatibo bat ezarri da, tarte horretan bidaiarien mugikortasuna bermatzeko, trenen zirkulazioa etenda dagoen bitartean. Adifetik adierazi dutenez, teknikariak intzidentzia ahalik eta azkarren konpontzeko lanean ari dira, baina oraingoz ez dute ohiko zerbitzua berreskuratzeko aurreikuspenik zehaztu. Intzidentzia esan bezala Kantabria eta Bizkaia arteko ohiko trenbide konexioetako bati eragiten dio, eta horrek eragina izaten ari da erabiltzaileen joan etorrietan. Egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pei, egunon entzuleok, gaur astelena dugu, hilak 2, baina bihar martxoak 3 izango da, eta horren arira EH Bilduk Irlandatik etorritako ordezkaritza bat hartuko du goiz honetan. Horrekin batera Gasteizko San Francisco Asiskoaren Elizaren memorialeku izendapena dela eta Ángel Víctor Torres Espainiar ministroaren bisita jasoko du. Aste honetako beste hitzordu batekin lotuta, Iruñerriko mugimendu feministak prentsaurrekoa eskiniko du martxoaren 8ko mobilizazioen berri emateko. Bestalde Barakaldoko beken Orbikek zibersegurtasun industrialeko mundu mailako lehen laboretegi virtuala aurkeztuko du. Bakartxo Tejeriak Euskal Poliziako kontrol eta gardentasun batzordeko kideak hartuko ditu, eta Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak eskola publikoaren aldeko kanpaina aurkeztuko du 2026-27 ikasturterako. Aldaren ekintza ere espero da gaur Hendaian, eta ekonomia kontuetan Donostian autonomoen manifestazioa egingo dute 12:00 Bulebarretik, gainera Maderas de Llodioko langileek Lakuarekin eta Arabako Aldundiarekin bilera dute. Mundu mailan Iranera begira egongo gara besteak beste, energia atomikoaren nazioarteko erakundeko gobernadoren bilera egingo dute astelehen honetan. Bestalde, Emmanuel Macronek disuasio nuklearreko doktrinari eman nahi dion garapen aurkeztuko du, eta Jose Luis Rodríguez Zapatero koldo auziaren inguruko ikerketa batzordean izango da Espainiar Senatuan. Kiroletan itzulia Basque Country aurkeztuko dute eguerdiko 12:00, eta kultur kontuekin amaitzeko Dance Network Congress delakoaren 2. edizioa aurkeztuko dute Donostiako udaleko prentsa aretoan. Amaitzeko Nicholas Nixonen argazki erakusketaren aurkezpena jarraituko du Naizek Rekalde aretoan. Ba, guzti hauekin jadituko gara, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte. Eguraldia eta trafikoa Naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazuerarik? Parkatu aipatu berri ditugun arazoez gain ezago aparteko arazorik. Seguraldiaren nondik norako guztiei dagokienez, esango dugu Euskal Herria gaurko honetan, eguzkitsu esnatu zaigula, temperatura epelak bereziki kostaldean, barnekaldean apur bat freskoagoak, 8 gradu Gasteizen, Iruñan berriz 9 gradu, xetasun guztiak, Iker Ibarluzeak. Asteari hasiera emateko eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizpartean erdi eta goi mailako hodeiren bat edo beste ostarte zabalekin tartekatuko dira, eta orokorran eguraldia eguzkitsua eta polita izango da. Eguerdi arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da, eta giroa ederra izango da. Azken orduetan ordea barnealdetik barna, hegoaldetik barna hodeiak ugarituko dira. Azken orduetan zerua zikin xamarrik geratuko da, eta ez da baztertu behar Araba eta Nafarroa hegoaldean tantaren bat botatzea. Hala ere euskeria izango da eta gehien emitzate ateri eutxiko dio. Haizeak egotik joko du eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu, bereziki berriro ere ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan. Temperatura minimoek eta maksimoek gora ingo dute, minimoek bereziki, minimoak 3 eta 12 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauri Isurialdean gradutxo bat igoko dira, 16 eta 19 gradu bitartean errendituz. Ego Isurialdean ere gradutxoren bat edo beste igoko dira, bertan 14 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Espazioak sortu, handitu eta defenditu. Gure eskubideak eta gure hitza indartzeko. Emakumeen eskubideak esparru guztietara zabaltzen jarrai dezagun. Eman tokia berdintasunari. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde, Eusko Jaurlaritza, Foru Aldundiak eta Eudel. Bai, entzungo enuen alkain sukaldeen denda berria ireki dutela. 600 metro kuadroko erakusketa, aurrekontu mota guztietako sukaldeekin. Alkainen espezialistak dira, neurrira egindako sukaldeak sortzen dituzte, eta inork ez bezala ematen dizute aholku. Eta kalitate prezio harremana ezin hobea da. Hondarribiko Alkainen dago. Bai, Alkainen.
Martxoaren 2-6 BIEM, makina erremintaren nazioarteko biurtekoa bekera berriro etorriko da. Makineria mugikor handiaren nazioarteko hitzordu hori erreferente industriala eta teknologikoa da. BIEM 2026, berrikuntza, lehiakortasuna eta negozioa bete-betean. Carpe BIEM, antolatzaileak AFM, AIME eta BEK. Procedan a desalojar la iglesia. A palo limpio, cambio. 1976ko martxoaren 3ko sarraskian, estatuak bere erantzukizuna aitortu gabe jarraitzen du. Que no es posible aceptar planteamientos anarquistas o planteamientos utópicos en un momento como este es absolutamente indudable. Que el país no los va a tolerar y que el gobierno no los puede aceptar es evidente también. Y esa es la terrible lección de estos días. Zer gertatu zen? Martxoaren 3 honetan protagonistekin bertatik bertara informazioaren aria berezia Gastiztik. Que hemos contribuido a la paliza más grande de la historia. Astearte honetan, 8:30 aurrera, Naiz Irratian. Por cierto, aquí ha habido una masacre, cambio. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Beno, aipatuko dugu ere goizonetan, igandean izandako mobilizazio bat, Abanto Zierbenatik eta Muskizeko igande honetan egindako martxek bat egin zuten Petronorren aurrean azken urteotan eskualdean egindako mobilizaziorik handienarekin eta aldarrikapen argi batekin, herritarren osasuna babesteko neurriak bermatzea azpiegituran egoten diren isuri toksikoen aurrean batzarra ditu dute ere martxoaren 15erako. Herri hauetatik abiatutako mobilizazioek Petronorren sarreraren aurrean egin zuten bat unea berreskuratuko dugu. Erakunde publikoen gardentasun falta kritikatzeaz gain, beste behin ere Petronorren jardunan lehen etxi dela salatu zuen herri plataformako Naia Romanek EITBek jasotako adierazpenetan. Paseoan jarraitzea erabaki zuten, arnastea erabaki zuten, horrela babesten alda herritarrak. Mehatzaldea biziri kolektiboko Iñaki San Miguelek berriz garari azaldu zionez, ostegunekoa etzen gertakari isolatu bat izan, baizik eta findegiaren egoera txarrarekin zerikusia duten gabezien kateatze baten azken kasua. Ordezkaritza politikoei begira manifestazioarekin bat egin zuten Podemos Euskadiko buru Richard Bakerok eta baita Euskal Herria Bilduko diputatu Miguel Oterok ere. Azken honek iragarri zuen Petronorreko arduradunek azalpenak ematea eskatuko dutela Eusko Legebiltzarrean, baita Lakuakoek ere, eta azken honi ikerketa abiatu dezala exigitu dio. Baina baita ere eskatuko dugu batzordeetan, legebiltzarrean, bai arduradun politikoak eta bai Petronorreko arduradunak etortzea, iruditzen zaigulako gertatu dena edo gertatzen ari dena argitu behar dela, iruditzen zaigulako jendearen osasuna tartean dagoenean oso zorrotzak izan behar dugula. Hausek, atzoko hainbat adierazpen, Begoña ez dakit nola jarraitzen duzun albiste hau, bertan Muskiz inguruko bizilagunak kezkati daude. Jarraitzen dut atentzio handiakin, gauza larriako behintzat hasierako momentuetan espadau argi eta bildurra zabaltzea logikoa da. Beraz, ulergarria dare beste aldetik Muskizeko hiritarrak eta keskati agertzea, kexu eta argitu nahian, hori oso logikoa da, eta gaina hola izan behar da,
bueno, batzutan istripua gertatzen dira, enpresetan eta, eta leku guztietan, tokatzen zaigunean, ez gaude posik, normala denez, beste aldetik, baina olako batean nik uste dut oso ondo argitu behar dela, bai protokolo guztia, ez? Zelan segurtasun protokoloak zeintzu dien, zer egon zan txarto, klaro, istripuak gertatzen dira, ez? Baina, ze hankasartze, fai egon zan hor, ez? Hori nik uste dut oso ondo argitu behar dela, seguramente jakingo dute, Petronorren. Gero, beste aldetik, ni ustez argitu behar da, aparte IESA zelako izan zen zergaitik eta ze protokolo ez zegoen ondo zer gertatu zen, gero hori eta gero zelan egin zen zer reakzioa zein zen bai enpresana eta bai gobernuara, ez da? Adibidez, zenbat ordu pasazien, IESatik, nok abizatu zuen, enpresaren jarrera, hori, badira nik uste argitzeko puntu asko, eta segurazki egongo dira argitua ez, kanpotik esaten dut, eta duda informazioa da medioetan agertu dana, ez. Azken baten, eta protokoloan zulo bat egon bada, protokoloa berriro egin behar dira, eta zergatik ez dira bete badira eta zea aldatu eta. Nire ustez, olako kasuetan gardentasun osoa egon behar dela. Zergatik, babitu, lehenengoa gaizki ulertuak ez egoteko, bildurrak eta logikoa diren bildurri keska horiek, osasuna oso garrantzitsua da, azken baten hori dugu, bizitza, punto, hori da, ez? Hori, gardentasun osoa, bai enpresa, eta bai osasun publikon departamentu hori eramaten duna, ez? Holan arazoak gutxitzen dira. Aipatu beharra dugu goiz honetan ere geroz eta gertuago dauzkagula Lapurdi, Baxe, Nafarro eta Zuberoako herriko bozak. Ondorengo egunetan adi izango gara, plazaratzen diren proposamen ezberdineko, eta gaurkoan hauetako bat ezagutuko dugu. Baionako, Baiona mugimenduan zerrendako burua daukagurekin Jean-Claude Iriart. Egunon? Egunon. Konplexua izan da, eta arnaz luzeko lana izan da, Baiona mugimenduan zerrenda eratzea? Nezake hori egan, ez, da desmartxa luze baten emaitza da, gehiago, nezake aspalditik jakinez azken hauteskundeetan, 2008ko hauteskundeetan ezkerra beti zatiturik aurkitu zera. Hortik landa ere mandugu lan bat, ezkerreko indar desberdinen artean, eta emeki lortu dugu ikuspegi berdintzua, jaiteko berginola inahala egin lehen itzulitik zerrenda bakar bat aurkezteko. Lan luztea bai, zenta beti simplioago da, bakotxa bere banderarekin abiatzea, eta behar direlaik sensibilitate desberdinen artean, behar direlaik loturak eraiki, denbora gehiago hartzen du, mana ez nezake erran hori nekez egin dugula. Aski erreski egin dugula, berden denbora hartuz. Horrakaso, helburu horretan egon den arazoa edo behintzat gerturatu ezin izan duzuena, Baiona mugimenduan izan da, Henri Etxeto, berak ere zerrenda aurkeztu du, Baiona dena sinpleki izenekoa, banaketa honek kezka eragiten dizu? Bai, bizan dena, zenta ereman kundatu dizutan desmartxa hori aspalitik ereman dugu, aurkeztua izan da ezkerreko sensibilitate guzieri. Batzuek nahiago izan dute aparte egon, eta beste zerrenda bat egin. Hori orai lehen utzidian ez gira bakarrik izanen ezkerrian. Baina iduritzen zaigu ala ere hautesleak hori
untza ulertu dutela, guk indar hori egin ginuela, eta espero dugu hori gero eien bozketan ere sendiaraziko dutela. Eta hor, Janren Etxegarai auzapezaren zerrendak ere, badauzka, kide ezberdinak bere ideologiaz harago dauden pertsonak esan du ez duela etiketarik, ezakit pixkat, ematen duena da ere bai, akaso ezberdinen arteko batasuna, sarituko dutela Baionarrek botoa emateko unean? No, mena Etxegarraien hitzetan nik ez dut uste berdirela ontzat hartu, zenta bere egina indar egiten duela bere dimensio politikaren ezabatzeko, janezake, gordetzeko, baina bere zerrenda da eskuin zentro eta eskuinaren arteko lotura bat, naiz eta gero pertsonalki beste jende batzu lotzen diren sentsibilitate horieri, baina nezake erran Etxegarraien zerrenda da zentro eskuinekoa eta eskuinekoa. Bera da Renaissance alderdiaren kidea, eta Renaissance alderdia da Macron presidentarena. Bestalde, zuek ere balioan jarri duzuena da, 200 elkarte ezberdinen atxikimendua lortu duzuela. Hau lortzeko prozesua nolako izan da? 200 kide, janezek zenta guk hautatu duguna, da antolatu gira elkarte gisa. Nahi izan dugu egialde, astapeneko eztabaidak eremanak izan dira alderdi desberdinan artean, gero ondotik nahi izan dugu hori pixka bat erritar gisa aurkeztu, nahi du antolatu dugu elkarte bat, nun batzuta bestek kidetu diren individualki, beren izenean, ez dira alderdien izenean egin. Eta hor lortu dugu elkarte bat, nun batu dira gaude 200 eta kasik 15 kide, eta elkarte horrek du kanpaina guzia ereman. Hor ere, deigarria izan den elementuetako bat ere bada, hainbat kide zerrendan zozketa bidez hautatuko direla. Hau nola dago, ze puntutan dago? Bai, zenta nahi izan dugu ere naiz eta baginoen anitz bolondroz, zerrendaren parte hartzeko, nahi izan dugu ere keinu bat egin erritarrei, Baionarrek, hiru leku atxikiz zozketan tiratuak litezken jende batzueri. Orduan, antolatu dugu zozketa hori, abstentzio gehien izan ziren buriguetan azkeneko hauteskundeetan. Eta 4 leku desberdinetan zozketa egin dugu, eta izan gira, zozketan tiratuak izan diren jende horien ikustera, proposatu digu gure desmartxa, eta hori egin dugu giago, pentsatzen dut, azteko ez dakit zuzen egualdian berdin gertatzen den, baina bada mesfiantzia importantea ala ere, akzio publikoaren eta erritarren artean, hori da, eta erranezake ere, populismoak ere hortarik hasten direla. Eta nahi izan dugu zinez erakutsi, edo zein presona izaiten altzen zerrendakide, hori deneri idekia zela, eta hiruriko atxiki ginituan, eta azkenik ala ere kontengira, eta 2 atzeman ditugu zinez, eta dira bi emazte gazte, eta horiek sekuran ez zuten pentsatuko zerrenda baten parte hartzea, ez baginen eietatik urbildu. Eta hor, beraien gana joaterakoan, albistea ematerakoan, haizu, zerrendan hautatu izan zara esaterako une horretan, zer erantzun zuten? Argera biziki ona izan da. Biziki behar izan ditugu aniz jende ikusi, bien konbintzitzeko eganezake, ez da berez joiten den desmartxa bat. Baina oroak jendek bere ala urertzen zuten zer egin nahi ginuen. Eta hori biziki aberezgarria izan da, zenta hainitzekin mintzatu gira, gero interes hainitz piztu du jendetan, baina gero gehienek ez dute azken mementuan ez zuten gehiago nahi, edo beldur zirelako, edo denbora ez zutelako izanen, eta baina konten gira oroak, zenta bik onartu baitute, eta horrek nahi du desmartza hori egin garria dela, eta
emaiten diora lekuko demokraziari, emaiten diora ere atxartze berri bat ere. Horre, aipatu nahi ditugu baita ere, zer nolako proiektu eta proposamenak eramaten dituzuen zuen programan, hala ere, baieztatuko zenuke edo esango zenuke Baionak edo Baionako bizilagunak une honetan duen kezkarik handiena etxe bizitza dela? Bai, zenta biztanlek hori egiten da zen, atezatekoa egiten dugularik, hauteskunden kampainan, jendek hori egiten digute etxe bizitza eta mugikortasuna ere, garraioak dira zinez, horiek ateratzen dira erronka handienetako gai gisa, gai bezala. Eta etxe bizitzaren kasuan, hor badugu desberdintasun handian etxe garraien zerrendarekin, zenta etxe garai azken 2 mandatu horietan, azken 12 urte horietan nahi izan du egoitza soziala duen proportzioan atxiki. Ez dute egin nahiz eta krisia gorria den etxe bizitzari buruz, eta kasik badira 4.000 jende Baionan galde egiten dutena etxe egoitza sozial bat. Kasik behar dute 2 urte baino gehiago eurikatu leku baten izaiteko, atzemaiteko, eta hori ez da jasangarria guretzat. Ordean argiki guk egiten dugu egoitza sozialaren proporzioa berdera azkarki emendatu, ez baita beste molderik krisian diren egoera hori zerbaiten egiteko. Eta hori nola lortuko duzue? Etxe bizitza berria eraikiz? Hori pasatzen da, badugu tresna bat deitzen dena PLU, hori da nola antolatzen duzu hiriaren eremua. Eta hori, erren nahi du, PLU horren bitartez alduzula erreko etxe batek, alduela finkatu sektoreka, promotore batek nahi balimadu etxe bizitza bat egin, hainbat egoitza soziala beharko duela errespetatu. Eta orai dugun tresna, urbanismo tresna horretan, libre da. Horrek eren nahi du, promozio librian eraikitzen direla gauzak, merkatuko prezioetan, eta guk nahi duguna da, argiki izarriko dugu tresna, urbanismo tresna berri horretan, promotore batek berbanin baditu 3 baino etxe bizitza eraiki, bederen bat beharko duela egoitza soziala izan. Hori da, beste hainitz herrietan gertatzen dena, ez dugu deus asmatzen horri buruz, da tresna bat, legiak emaiten duena, eta oraiko gehiengoak aplikatzen ez duena. Eta hor, aipatu duzu ere mugikortasuna. Zakita, askotan gertatzen da, noski, Baiona bada, Ipar Euskal Herriko hiri handiena, askorentzat ere lanpostu izango da, pentsatzen dut, agian arazoetako bat bada, aparkalekua bilatzea, bertako karriketan? Bade bi problematika mota egan ezake. Alde batetik da, iparaldeko antolakuntza orokorra ez dira ongi horrekatua. Horrek nahi du, enpligu etxe bizitza gehienak okatzen dira kostaldean, eta gero barnekaldeko eremuak gehiago, aktivitate gehiago, etxe bizitza gehiago, biztanle gutiago. Eta ordean argiki iduritzen zauko hori berdugula alde batetik horrekatu, hobekiago horrekatu. Horrekan nahi du, barnekaldian berdirela ere ekonomi politiketan berdara aktivitatea ere aberastu, barnekaldian jendeak bizi diren lekoetan eta hor izanen dute aukera gutiago kostaldera berriz diteko. Eta bestalde, kostaldean, Baionan bedian, otoak hartzen du zinez biziki leku importantea, jenden ibil moldeetan, beste lekuetan, beste hainitz lekuetan baino gehiago, hor ez da atera bidarik. Berzaio autoari, berzoale lekua usten dakogun lekua diogu tipitu, horker nahi du, berdirera alde batetik edo kurritze edo bizikletez edo garraio publikoak gehiago azkartu, eskaintza hori gehiago azkartu. Eta bereziki auzoen arteko garraio publikoetan. Zenta orai Baiona bezalako hiri batean, berdera kasik eurikatu auzo batean
autobus baten izaiteko, erdira joaiteko, eta horrela ezin da ere gauzak ongi antolatu. Zakit ere, proposamenik edo baduzuen, besta eredurako, Baionako herritar batzuk ere hasi ziren honen inguruan hausnartzen, eta askotan aipatu izan da, esaterako Xingarraren festaren inguruan pertsona masifikazioa goten direla, Baionako bestetan ere udan jendetza izaten da, aipatu zen ere sarrera kobratzearena, horre bestetara joan alizateko, hainbat txokotan sartu alizateko, zentzu honetan nolako proposamenak dauzkazue? Masifikazioa hor dugu, eta hori behar dugu argiki horren kontra zerbait egin. Erraiten dugu guk alde batetik gauzak antolatzeko ere moduan, oraiko sistemak herriko etxeak bakarrik erabakitzen du. Nahi du, bada komisio bat nun gauza batzu partikatzen diren herriko aktoreek ilan, banan oroak herriko etxeak bakarrik dena erabakitzen du. Alde bat, guk iguritzen zauku besta eredua behar dugula berriz osoki gogoetatu. Eta argiki elkar lanean, aktoreek ilan, biztanleek ilan, komerzioek ilan, ostatuek ilan, peñaek ilan, behar dugu hori modelo eredu bat eraiki, bost pasei urteri buruz, ze modelo nahi dugun zinez bestentzat. Eta gero, hori finkatuta gero emeki abiatzea, horrek eren nahitu, galdera guziak guk onartzen ditugu. Behar bani bada egunaz behar bani badira bestako egunak aldatu, guk nahi dugun edo lehen esten dugun modeloaren eraikitzeko, aldaditzagun egunak. Behar bani badira bestak laburtu, gauzak jasangarriak izan ditezen, labortu ditzagun bestak. Ez dugu gai giragu edo zain galderari aurre egiteko, zinez elgarrekilan finkatzen dugun modeloan sartzen marimada. Bestalde, beste proposamen esanguratxoetako bat ere programan dara matzazuena bada, parke natural bat sortu nahi duzuela hiriaren barnean, zer da proiektua? Da, etxe bizitza ipatzen ginoen ostean, eta hor, etxemplu horren bidez guk nahi dugu erakutsi alde batetik etxe bizitza biztan dena behar dira eraiki, baina eraiki behar dira jadanik hiria finkatua den lekuetan. Jadanik urbanizatuak, artifizializatuak diren lekuetan. Eta hor badute kristoin programa bat, hori da Baionako auzo batean, sala lana deitzen dena auzo batean, eta da leku natural bat, nun eraiki nahi duten 3 egun etxe bizitza. Eta hori ez dugu gugontzat hartzen. Erraiten dugu alde batetik, bai etxe bizitza eraiki, mana urbanizatuak diren lekuetan, eta leku naturalak berdirela kontserbatu diren bezala, parke natural bezala, zenta auzoetan biztanlek ere berdituzte lekuak, berdituzte aire hartzeko, aurrekiran egoiteko mementu leku goxo batzuetan, eta orduan natura dugun toki guzietan natura txiki dezagun. Eta berriz ere beste proposamenetako bat infantziari dagokio, hausnartzekoa izan daiteke hau, ze ez da askotan aipatzen infantzia bera kanpainan? Ez dut urektu barkatu, zer? Infantzia ere, etorkizuneko aurretaz eta aurren inguruko proposamenak badituzue, hori da, haurtzaroari buruz ez da askotan hitz egiten hauteskunde kanpainetan? Ez da hitz egiten eta hor bada paradoxa bat, zenta herriko etxe batek, iparaldean herriko etxe batek baditu eskumenak, alde batetik eskolak, zentroak, lehen haurtzaroko atxikitzeko aurrak, eta baditu anitz kompetentzia, anitz eskumen, aurrak unkitzen dituztenak. Eta guk iduritzen zauko hori zinez behar ditugu baliatu egiazko aurrari, egiazko kasua emaiten dion hiri baten eraikitzeko. Eta hartoko izari dugu eta eskumenek hori nola egan, laguntzen gaituzte horren egiteko eta obratzeko, erraiten dugu zinez berdela izan ari bat mandatu guzian segitzen duguna, eta aurrak eta aurtzaroa lehentasunen beti atxikiz.
Adi izango era ondorengo kanpaina egunetaz eta hauteskunde egunaz ere. Jean-Claude Iriart, Baiona mugimenduen zerrenda burua, mil esker goizonetan gurean izategatik. Mil esker zuri. Goizeko 10:25 gutxi, Begoña, nahi dugu aipatu elementu ezberdinak, ez dakit, badira atentzio deitu dezaketen elementuak, esaterako zerrendako hautagaiak zozketa bidez hautatzearena proposatua zuten, 3 lagun, zerrenda horretan murgiltzea zozketaren bitartez, eta aipatu digu Iriartek 2 lagun bildu dituztela, zozketa bat egin ostea, ez dakit, zer iruditzen zaizu proposamen hau? Bitxia, bai, sistema oso ezberdina da, ez da? Zerrenda itxiak hegoaldean dugun bezala, edo ere, baina azken baten zabaltzen da honekin, beste sistema batzuk interesgarria. Asuntoa da emaitza auskalo, ez? Auskalo esatuz denek esaten bautez ez, baina interesgarria hor pizteko, ez? Politikan parte hartze eta ezinbestekoa da hori. Nik uste gero eta gehiago ikusten dugula edo entzuten dugula, politika dela gauza zikin bat, o gauza ez dakiz zer, dana txarra, ez da? Ni ez nator bat horrekin. Politikan denetariko dago, bizitzan bezala, enpresan bezala, ez da, ez? Eta zentzu horretan, hori partaidetzana eta politikoki konprometitzea nik ezinbestekoa ikusten du. Bestela, geratzen da betiko eskuetan, ez? Eta hori dakigu oso arriskutsa dela. Politika oso dinamika izan behar dela, jende aldatu egin behar da, ideia berriak hartzeko, aurpegi berriak, modu berriak, gogo berriak, ez? Posibilitatzeko. Eta zentzu horretan, olako erabakia interesgarriak iruditzen zaizkit. Aipatu digu, arrazoitu digu, populismoari aurre egiteko ere neurri bat badela, eta zozketa zehazki egin dutela, abstentzio altua daukaten auzuetan. Beste elementu deigarria ere, bada, haurtzaroari dagokiona, ze askotan, noski, zentzua izan dezake pentsatzeak, haurtzaroak ezin du boto eman, haurtzaroarekiko proposamenik ez, edo behintzat gurasoekiko gehiago bideratua, baina argudiatu digu, baita ere, herriko etxek badutela zer esana haurtzaroari dagokionean, eskolak eta bestelako eskuduntzak. Nik uste badirela ideia berri batzuk, eta holan mugitzen da politika, ez? Hola mugitzen da, tradizionalki egiten den politika bat. Egia da, pentsatzen dugu politika dela oso gauza estatikoa, ez da? Eta beti berdin egiten dela, eta ez da. Segun pertsona, segun momentu, segun ideologiak, segun, ez? Baina, olakoak ongi etorriak esan daitezela. Eta zuke plantea duzun abstentzioana oso larri, aurrekoetan espanago oker izan zan iardia, uste 44 o 45 inguru, ez? Hori asko da, praktikamente da erdia. Ia hauetan datorre, 15 eta 22, bai lehenengo bueltan eta noski bigarrenian, ia juago edo ikusten dugun, ez? Boskatzea zinbestekoa da. Zinbestela, gero ezin keja. Beste batzuk erabakitzen. Eta beste batzuk erabakitzen. Beraz, esku libreak uste dizkizula, ez? Eta hori nik uste dut ez dela bat ere inteligentea. Edozein kasutan, nik ez dakit kontestua estado frantsesian, Macronekiko honek ez du eragin handia, eta 7 diela, hurrengo hauteskundeak generala, baina bai da, egia da, mugimenduak egongo direla, eta bereziki gure herrian. Ia, zer gertatzen da iparralden, eta interesgarria da, azkenengo urteetan ikusten dugun abertzaletasunaren gorakada.
Bueno, hor aurreko hauteskundetan, Asamblea Nazionaleko hauteskundetan ikusita ultraeskuinak zer nolako gorakada ere izan zuen, ultraeskuinak Asamblea Nazionalek egin zuen lehenengo gauzetako bat izan zen, Macron begira hauek dira emaitzak, dimisioa eman, eskaera gontzen. Macron da superviviente bat, ez? Ez dakit. Oso, bueno, almen handia du, ez? Hor jarraitzeko, eta egia da, egoera, bai ultraeskuina, baina bai lehenengo ministroen dimisioak aldaketak gobernuk, nik ja egia da pista galdu dut, nor dagoen, nortzu dauden, ze oso... krisi gabineteak izan ditula, ez da oso egoera krisialdian, ez orokorrean. Baina egia da, bitu, hor dagoela, ez? Ikustea, zer gertatzen den datorren urtean, heltzen bada, horrengo hauteskundetara. Hori da, ikusi beharko dugu, eta dagoeneko egin dugu sartzea herriko gozetan. Begoña Errazti, mil esker goiz honetan gurean izateagatik. Zuri, aio! Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak, horregatik gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian bigarren kafea. Amabiak puntuan entzule ongetorri naiz irratian informazioaren ariaren bigarren edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu naiz irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12:00 aurrera informazioaren ariaren bigarren edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere jendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Iñatz, egunon entzuleak. Hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12:00 informazioaren ariaren bigarren edizioa. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Zure ate ondoan, hemen hauzu erromesen moduan. Goizeko 10:20 gutxi eta bete-betean murgildu beharra dugu. Eguneko albistean, gau honetan ere aire eraso masiboek ez dute etenik izan. Irango buruzagitza ezabatzeko helburua duten Israel eta Ameriketako Estatu Batuen arteko ofentsiban, gatazka Libanora ere edatu da, gerrak ere lehen biktima Estatu Batuarrak eragin ditu, goiz honetan baita ere, gerra hegazkin bat ere bota egin dute misil baten bitartez eta Kubaiten hartu dute Ameriketako Estatu Batuetako hegazkin honen pilotu hau ere izan da, jardunaldiko edo goizeko ordu hauetako lehenbiziko irudi esanguratsuenetako batzuk, baina gutxinaka bagoaz asteburuak ekarri duena aletzen eta jada baieztatu dezakeguna da larun batean Iranen bombardaturiko eskolan 180 pertsona hil direla eta aipatu dugu goiz honetan ere gatazka hau gerra hau Libanora ere zabaldu dela eta bertan gutxinez 30 lagun hil ziren igandean, bi herrialdeetako agintariek azaldu dutenez. Egoi Belategi, gure nazioarteko aditua, egunon? Aditua esateak egitxo da Pegi, baina ikustoko du, saiatuko gara gaurkoan behintzat, ez dakit piztu edo berpiztu den gatazka honengako nagusiak. Gertakari larrienen artean Minapgo eskolaren aurkako erasoa dago, aipatzen genuen moduan, Irango agintariek eta arduradun politikoek salaturikoa, bombardaketak hasi diren egunean, otsailaren 28 larun bat honetan bombardatu zuten eskola, 180 hildako utzi zaloa.
Martxoaren batean bestalde igande honetan izan da bigarren erasoaldia. Washingtonen egoitza duen Irango giza eskubideen aldeko erakundeak Anranak jakinarazi du gutxienez 6 zibil hil eta 4 zauritu direla 20 lurraldetan erregistratutako 72 gertakaritan. Aldi berean gutxienez 31 pertsona hil eta 149 zauritu dira Israelko armadak Libanoren aurka astelen goizaldean egindako erasoetan. Pegitzuk aipatu bezala, Ari Jamenei Irango buruzagi gorena Estatu Batuen eta Israelen bombardaketetan hil ostean, Hezbollah alderdi xiita Libanoarrak egindako erasoari erantzunez. Libanoko Osasun Ministerioak balantze hori baieztatu du NNA albiste agentziak jasotako ohar labur batean eta zehaztu du hiriburuan 20 hildako eta 91 zauritu izan direla. Hegoaldean berriz 11 hildako eta 58 kaltetu. Kontuan izan behar da interneten ia erabateko etenak eta eragindako eremuetara sartzeko mugek zifrak berrestea zaildu egiten dutela. Gogoratuko dugu 2024ko azaroko suetena ez zuela errespetatu Israelek. Dozenaka bombardaketa egin ditu Libanoren aurka, Hezbollaren jardueraren aurka jarduten duela argudiatuz eta horregaitik ituna urratzen ez zuela ziurtatuz, naiz eta Libanoko agintariak eta talde kritiko agertu diren Nazio Batuek ere gaitzetxitako ekintza horiekin. Suetenaren arabera, Israelek eta Hezbollak Libanoko hegoaldetik erretiratu behar zituzten bere soldaduak, eta hala ere Israelgo armadak 5 postu mantendu ditu berri herrialdeko lurraldean, eta Beirutek eta talde xiitak ere gogor kritikatu dute hau, edapen horren amaiera eskatzen baitute. Ona ertzeko bageunden hainbat egun aipatzen, zer gertatzen zen Iranekin, negoziaketak martxan zeuzkaten Ameriketako Estatu Batuekin, baina Trumpek ere iragarri zuen beharrezkoa balitz, bere armada ere hortzela, baina ezakit, esperotakoa dela bai ez dut genezake hau egoi. Gako den izen aipatu duzu, Pegi, ongiru ditzen bazizue berreskoratuko dugu, larun batean bertan Donald Trumpek emandako argudioetako bat eskuartze militar honi hasiera emateko. Its menacing activities directly endanger the United States, our troops, our bases overseas, and our allies throughout the world. Funtsean, Estatu Batuetako presidenteak esan zuen, erabakia hartu zuela, Iran erasotzeko erabakia, hain zuzen ere Iranek bere aliatuen interesen aurka egindako erasoak aipatuta. Arrisku egoerak sortzen ari zela Estatu Batuak eta Israel izan ziren arren Teheran bombardatu zutenak lehenik eta behin, eta jakinarazpenik egin gabe. Honek, nere ustez Pegi, nek ongi laburbiltzen du, baietz, une oro egon zela eskuartze militarraren aukera mai gainean, geroxo sartuko gara negoziazio nuklear horietan, baina eskuartze militarra esperotakoa zen. Ez ordea kaso alde batetik Irango Errepublika Islamikoak basieran erakutsitako erantzun bortitza, ziur asko beraiek ere Ali Jamenei hil zutenaren susmo edukiko zutelako, baina batez ere nik uste dut Donald Trumpek ez duen aurreikusi dela zer gertatuko den, gobernu ez bada azkar erortzen, horixe baita bere helburu nagusia, demagun aste bete barru, 2 aste barru, oraindik ere Errepublika Islamikoko gobernua agintean mantentzen dela ahulduta, baina agintean zer gertatuko da orduan, zer egingo dute Estatu Batuek ustut, zulo nahiko handi bat ari direla egiten, ondorio ziurgabeak eduki ditzakenak, eta batez ere nere ustez, egoera honek mesede Israeleri egiten dio mesede. Bai, akaso hori ere bada bitxikerietako bat edo atentzioa deitu dezaken elementuetako bat, nolatan sortu den Ameriketako Estatu Batuak Israel arteko entente hori, eta honek ere Donald Trumpi ere jada kritikak ekarri dizkio, baten batek orain buruz ez dakit, baina baten batek esan du Donald Trumpek agindu zuen Estatu Batuarrentzat gobernatuko zuela, eta orain badirudi bere lehen herritarrak Israeldarrak direla. Baina Israelen garroak Estatu Batuetako politikan esango nuke ez direla bat ere berriak, ez nez sartuko lobby sionistaren asunto horretan, baina nahikoa da ikustea, Donald Trumpen bigarren agintaldia zitzenetik zer gertatu den, tartek entzun dugu, Cisjordanerekin bezala, nolabait oinak geldiaraziko zizkiola Benjamin Netanyahuri, baina erraitatea da ikusten dugun azkenan Benjamin Netanyahuren tesiak direla etengabe gaientzen
gaientzen direnak, eta baita Iranera begiraren, bazirudien une honetan estatu batuekek banaiz zutela lehen etxi negoziazio hori programa nuklearra tarteko, eta hori inposatu ziotela Israeli, badirudi azkenean Israel, konformatuko dala Errepublika Islamikoa desagertu ez, bezik eta bertan agintean egotearekin nolabait, gehiago manipulatu ezaketena, edo beraien interesekoa izatea, baina esaten ari nintzena, nire ustez hemen Israel da, batez ere aliantza honetatik indar posizio bat ateratzen duena. Gero baita, neba ezu, fijatuko gara, nazioartean nola ari diren konfiguratzen aliantzak, baina puntu honetara helduta, badirudi, bomba atomikoaren aitzakia izan dela bi armadek baliatu dutena, Iranen aurkako eskuartze militar berri hau justifikatzeko. Ezin dugulako aztu, esaten ari garen bezala, eraso hau Washington eta Teheranen arteko negoziazioen erdian eman dela azken honen programa nuklearra tarteko. Well, we haven't made a final decision. We're not exactly happy with the way they negotiated. They cannot have nuclear weapons, and we're not thrilled with the way they're negotiating, so we'll see how it all works. Kasualitatea izan ala ez, Israelen erasoa gertatu aurretik, Donald Trumpek azaldu zuen pasaden ostiralean bertan ez zegoela pozik irandarrak negoziazioetan edukitzen ari ziren jarrerarekin. Trumpek berretsi zuen ez dagoela preston hartzeko Iranek arma nuklearrak edukitzerik. Iranek berretsi du ordea, eurena programa zibila dela, eta aditu asko ukatu dute Iranek arma nuklearrak garatzeko gaitasuna duenik ere are gutxiago, pasaden ekaineko 12 eguneko gerraren ostean. Hortaz, analista askoren arabera, Marco Rubio estatu idazkariak zuzendutako taldearen helburu nagusia Irango armadak irismen luzeko misilei uko egitea litzateke, eta horrekin batera, Israelgo estatua erasotzeko daukaten gaitasuna galtzea. Horregatik esaten dugu azkenean Israelen tesiak direla, antza denez, nagusitzen ari direnak, gogora ekarri behar dugu hori sebera Israelek iaz hasi zuela 12 eguneko gerrori, eta azkenean, nolabait ikusita irandarren erantzuna uste baino indartsuago izaten ari zela, azkenean estatu batuek esku hartu behar izan zuten. Hortaz, pegi arrazoiak eskatuta, ez demokrazia, ez da bere herritarren babesare, are gutxiago, ustezko bomba nuklearra, esango genuke alde batetik ekonomikoa dela arrazoia esku hartze honetarako, Iran ez ezagunaztu munduko petroleko ez handienetako bat dela, baina gaur egun estatu batuen radarretik nahiko kanpo dago, biziraun dezakete hori gabe, ez da 50. hamarkadan Mohamed Mossadegen aurkako estatu kolpea eman zenean bezala, ordukoan Irandik heldutako petrolea oso garrantzitsua zen estatu batuentzako, gaur egun ez da horrela, beraz esango nuke Israelen segurtasunarekin zerikusia duela guztiak batez ere. Baina goiz honetan oroitarazi dugu petroleari dagokionez, Txina dela Irango petrolearen kontsumitzaile nagusiena, edo Txinara heltzen den petrolea nagusik Iranera heltzen dela, hor akordioak, aliantzak badaude, goizan oroitarazi dizut ere, berez Errusiak Iranekin defentsa akordio bat zeukala, ezakit, nun galditu dira hauek? Real politikaren garaiotan esango nuke aliantza hoiek hitz politak baino ez direla. Txinaren kasua oso agerikoa da, nik uste Donald Trump jokatzen ari dela Txinako atzerri politikarekin, nolabait agerian uzten ari dira Txinatarren esku hartzeko gaitasuneza, salatu dute estatu batuek berriz ere, nazioarteko ordena ez egon gortzen ari direla, gerra sustatzen ari direla, baina esandakoa ez da edozein aliatu Txinarentzat Iran, horrek ekuiko ditu, ondorioak bere ekonomian, Txinak beti bezala dio epe luzerako helburuekin dabilela, eta ez dutela hotz altxatu nahi, nolabait lasaitasuna mantendu nahi dutena, baina bistan da estatu batuen esku hartze guzti hauen ondorio geopolitikoak handi batean, Txinara begirakoak direla, Venezuelan ere kolpe bat eman zieten petrolearekin, baina orengo askoz ere esanguratsuagoa da. Errusia ere aipatu duzu, Errusiak salatu du, hori kanal diplomatikoetan, bortizki, Iranen aurkako eraso, baina gutxi gehiago, pegi zuk aipatu duzu baita ere, bazutela aliantza bat, duela gutxi sinatutakoa, arlo ekonomikoan, politikoan, baina betez ere militarrean, nolabait elkarri defendatzeko hitzarmen bat. Errusia sartuta dago bere gerra propioan, nahikoak ditu horrekin, eta ez da salduta uzten duen lehenengo herrialdean, galetu bestela Armenian, galetu bestela Venezuelan, galetu bestela Kuban. Eta aliantzei dagokionez, goiz honetan ere aipatu undugun beste
beste albistetako bat ere, bada, Europak zer nolako aliantza iragarri duen, estatu frantsesak, Alemaniak eta Erresuma Batuak Ameriketako estatu batuekin eta eskualdeko aliatuekin batera lan egitea adostu dute, ohar batean jakinarazi dute, helburutza dutela Iranen misilak eta droneak jaurtitzeko duen gaitasuna suntsitzeko ekintzak albidetzea, eta orain azken uneko xetasunetako bat ere bada, estatu frantseseko atzerri ministroak Noel Barretek ere esan dula, Frantzia prest dagoela Golkoko herrialdeen eta Jordaniaren defentsan parte hartzeko, hau ere esanguratsua. Gako aipatu duzuela betere, Golkoko herrialdeak, ez dut uste, Europako Batasuneko estatu bakar bat ere, benetako gogoak dituenik gerra honetan murgiltzeko, baina azkenean, estatu batuan eta Israelen presioen menpe egongo dira, eta baita ere esango nuke, Iranek kontu handiz ibili barko duela, Pertsiar Golkoan kolpatzen dituen azpiegitura edo helburuekin, hau esan da, tira badirudi ari dela Iran edo atzerriko beste herrialde batzuk erasotzen, hala da, kontutan hartu behar da beteri, herrialde guzti horietan badaudela estatu batuen baseak erabiltzen ari direnak Iran kolpatzeko. Barkatu edozen kasutan, nik uste dut Europako Batasuneko estatu handienen parte hartze militarra momentuz mugatuko dela droneak eta misilak suntsitzeari gutxi gehiago, baina Europako Batasunak esaten duena ere ikusi beharko dugu, zaila zirudien, Josep Borrell baino kanpo ordezkari txarrago bat egotea, Kaia Kalasek ala erakutsi du, azken hilabetetan kasik egunero besteak beste, animatu duelako Iran erasotzera, estatu terrorista bat dela ziurtatuta, eta hori ezin dela baimendu, Ahmed al-Shara, Al-Qaedako buru hoia Sirian, presidente izatea ontzat hartzen duen emakume berbera. Noski, alako gatazka batek, alako gerra batek ere ekartzen du errelatua, propaganda, horren adibide argia edo ikusgarria izan zen ere, nola mendekuaren bandera altxatu zuten argigorri hoiekin. Bai, entzungo dugune, ez zu mendekuaren banderana. کمکی که رئیس Honek ere pegi propagandarekin asko du zerikusteko, ze bandera gorri hau jarri zuten bai, Irakeko gerra hasi zenean, Irakekiko gerra hasi zenean baita ere, baina duela urte batzuk, ez dut orain bere izena ongi gogoratzen, baina Irango guardia erabiltzaileeko burua hil zutenean, Joseini uste dut, edo horlako zeozer, bere ere hil zutenean zintzilikatu zuten bandera hau, azkenean etzen, uste dut hau baita ere keinu simboliko bat batez ere, baina errelatua, ari zinen aipatzen, hainbat galdera egin behar ditugu. Ordezkoak eta Iraniekin zer gertatuko den, ezta? Lehenik eta behin eskatuko dizut tartetxo bat bakarrik azaltzeko gutxi dakigula Irango oposizioaz, nork hartu behar du botere Iranen, nork du horretarago gaitasuna, nork ezagutzen ditu Irango oposizioko aldarrikapenak, zergatik erakusten dizkigutenak beti mendebaldeko edabidetan hain zuzen burgesiaren bereziki semea bak izaten dira, zergatik inork ez gaitu egiten, kurdu ez, balutxi ez, ezakit, horrek guztiak pentsatzeko eman beharko liguke, baina bai, pegi, amitzeko nahi badezu, denbora askorik ez dugulako, saiatuko gara tartetxo honetan, errepasatzen, nor izan daiteken, ze momentuz konstituzionaltasuna bermatzen ari da Iranen, nor izan daiteken, hain zuzen ere, Ali Khamenei aiatola ordezkatuko duena. Eta horre adibidez zehazteke dagoen arren, horre baita ere badago bestaldetikan datorren beste pertsona bat, monarkia aldetikan datorren Reza Pahlavi, berak ere bere Beitu, gauzat egingo dugu. Bere jokalekua topatu du. Denboraz ez du gabiltzanez, ez garen beste sartuko botere aldaketan, lider gorenaren baitan, egingo dugu beste egun batean prozesua zinez interesgarria delako, baina bai, Reza Pahlaviren inguruan hitz egingo dugu, ez baduzu ezagutzen oraintxe bertan aurkeztuko dizuegu. کمکی که رئیس جمهور ایالات متحده به مردم شجاع ایران وعده داده بود اکنون رسیده است. Reza Pahlavi, Mohamed Reza Pahlavi, iraultze islamikoa kanporatu zuen bortitzaren semea dugu, hamarkadak dira, estatu batuetan bizi dela, erbesteratuta, eta luxuzko bizitza bat eramaten duela, orain badirudia utzi dituela bere sare soziala, baina lehen honeko bizitza estentrikoa zuen. Maite duen herrialdea dela dionaren aurkako erasoa ospatu du, eraso humanitariotzat bataiatu du baita ere, hau oso gauza degarria da, pegi, eta azken garepena gertu dutela iragarriz, bere burua
berriz ere irandarren monarka izateko proposatu du bere burua. Niri honek ezakit grazia egiten didan, edo arrangura eragiten didan, ez baduzu ongi ezagutzen Shak, bereziki Mohamed Reza Pahlavi Shak eragindakoak irandarren artean, bueno, literatura asko badago gaia irakurtzeko, baina ironikoa da, hain zuzen ere, ezkertiarren parte hartze handiarekin, komunisten parte hartze handiarekin, baina azkenean iraultza islamikoak irabazi zuela hain zuzen ere Pahlavitarrek eragindako, mina eta ondamendiagatik Iranen eta orain egotea oraindik ere batzuk 2026 garren urtean proposatzen duten izatea, berriz ere imperio batean bilakatzea Iran, Pertsian, pixkat Persiako izaera horretara bueltatzea, ezakit, nik barra nahi dut, triste jarri baino, ez dut uste benetan estatu batuek bere alde egingo dutenik, bakarrik uste dut, bere izena astintzen ari direla aukeraren bat ukitzeko, baina esango nuke Reza Pahlavi, Irango Maria Corina Machado bezala goratuko dugula. Berdina pentsatzenen bilan, eta hori galdetu behar nizun, ea izan daiteken Irango Maria Corina. Aukera gehiago ikuste dizkiot Reza Pahlaviri boterean bukatzeko Maria Corina Machado hori baino. Hemetxen utziko dugu, gure azterketa hau, Egoi Belategi, mila esker gure arduratzegatik. Naiz irratia. Goizeko 10 dira, Donostiako osoko bilkuran guardetxearen aldeko protesta egin zuten gaztetako bakoitzari 800 euroko isuna esarri diote, guztira 32.000 euro, Aldezarreko Gazte Asanbladak salatu duenez. Itxaso Leon, egunon? Egunon behi eta baita entzule guztiei ere, deklaratzera deitu zituzten 6 gazteak fiskaltzaren eskaeraren zain daude. Taldeak ohar batean gogoratu duenez, udal plenoen protokoloa bete beharrean, hau da, Eneko Goia alkatearen inolako abisurik eta plenoa ustutzeko agindurik gabe, udaltzaingoa bertan zeuden kideen aurka oldartu zen. Ondorioz gazte bat atxilotu eta beste 5 kontrako prozedura judiziala zabaldu zuten, eta desordena publikoak autoritateari atentatua eta lesioak eragitea egozten diete. Joan zen abenduaren 9 epaitegian deklaratzera ditu zituzten, baina epailearen aurrean ez hitz egiteko eskubideari eutsi zioten eta azaldu dutenez, une honetan fiskalak egingo dituen zigor eskaeren zain daude eta aurreratu moduan espetxe zigor eskaerak espero dituzte. Horri gehitu zaizkio oraingo isunak, azgaren arabera isunokin guardetxea eta bestelako gaztetxe zeingune autogestionatuen aldeko babesa kriminalizatu nahi duten muntai polizial berri baten bidez, zeina beste behin ere gezurretan eta akusazio faltsuetan oinarritzen den esan dutenez. Are gehiago, erantsi dute oraingoan okupazioa ez ezik, elkartasuna ere zigortu nahi dutela azgaren jardun politikoa oztopatu eta geldiarazteko. Taldeak nabarmendu duenez, bere asmo bakarra oinarrizkoa behar lukeen adierazpen askatasunerako eskubideak gauzatu eta Donostiako udal plenoan bertan hiriko alkateari bilera eskaera formala luzatzea zen plenoa oztopatzeko inolako asmorik gabe. Baina ondorioa honakoa izan da, diotenez bilera eskaera luzatzeko aukerarik gabe, indarkeriaren bitartez udal plenotik kanporatu eta gainera zigor ekonomiko eta prozesu penalak euren kontra. Errepresioaren aurrean elkartasuna antolatzen jarraituko dutela adierazi dute eta mobilizazio gehiago iragarri dituzte. Eta beste kontu bat, Bordeleko errektorearekin hitzordua du Seaskak ostegunean, bilera horretara erantzun baikorren bila joango dira Ipar Euskal Herriko ikastolak, Basoaren auziaren arira eskaera zehatzak aurreratu dituzte Baionako ikuskaritzaren aurrean egindako agerraldian. Iragan urtarrilaren 12an, Frantziar hezkuntza ministroarekin bilkura izan zuen Euskal Ordezkaritza batek, Eduard Gefrai ministroak, apirilerako Baso berriari buruzko proposamena maigainean emateko konpromiso hartu zuen, eta hala, helduden urtean Baso euskaraz egiteko aukera baztertu zuen edozein aldaketa 2027 begira finkatuz. Horren aurrean mobilizazio ziklo bati ekin zion Seaskak, Baionan urtarrilaren 24an lehenengo mobilizazioa eginez, halere elkarrizketarako ateak zabalik utzi zituen eta Bordeleko Akademiako errektoreari presazko hitzordua galdegin ondoren lanbilera hori helduden martxoaren 5ean ostegunez dago aurre ikusita. Bilera horri begira Bordelen emandako hitzordura erantzun baikorren bila joango direla ohartarazi du Seaskako zuzendaritzak.
are, lehenean egingo den matematika frogari buruz atzerapenik ez dutela onartuko argitu du Erik Etxart Seaskako presidente ordeak. Bestalde 2026an sail elebidun eta murgiltze saileko lizeotarrek ahozko handian euskaraz mintzatzeko parada izan dezaten galde egingo du. Eskaera horiek publiko eginez, ostegun honetan arratsaldeko 4:00 aurrera Bordeleko errektoretzan deituriko bilerara aipatutako gaien inguruan erantzun positibo baten bila joango dela adierazi du Etxartek. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafiko aldetik gogora ekarri behar dugu Abat autobidea itxi dutela Olaztin Irungo norantzkoan kamioi batek izandako istripuaren ondorioz foruzaingoak jakinarazi duenez. Kamioi hori bidetik atera da, zama galdu du eta ura errepidean zabalduta geratu da. Ez beharra 395 kilometroan gertatu da Irungo norantzkoan eta 3 kilometro inguruko ilarak daude zentzu horretan. Trafiko zirkulazioan Nafarroa 24 bigarren mailako errepidetik bideratu dute Ziortiko irteeratik eta foruzaingoa tokian bertan hartatzen ari da gainerako zerbitzu publiko batera. Bestalde hainbat kilometroko autoilarak daude autobide berean Bilabona parean Donostiarako norantzkoan beste istripu baten ondorioz kasu honetan. Eta aipatzea ere trenbideko zirkulazioa etenda dagoela Irauregi eta Karrantza artean, Santander Bilbo Zabalera metrikoko linean Adifek jakinarazi duenez, eta beranduago jakin dugu antza kable baten lapurretarekin daukala zerikusia. Zerbitzua etendenez errepide bidezko plan alternatibo bat ezarri dute tarte horretan bidaiarien mugikortasuna bermatzeko trenen zirkulazioa etenda dagoen bitartean, Adifetik adierazi dutenez teknikariak intzidentzia hori ahalik eta azkarren konpontzeko lanean ari dira, baina oraingoz ez dute ohiko zerbitzua berreskuratzeko aurreikuspenik zehaztu eta esan bezala kable baten lapurretarekin zerikusia daukan intzidentziak Kantabria eta Bizkaia arteko ohiko trenbide konexioetako bati eragiten dio eta hori eragina izaten ari da erabiltzailean joan etorrietan. Eta hauek esan da eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak eskainiko digu. Asteari hasiera emateko eguraldi lasaiarekin jarraituko dugu. Goizpartean erdi eta goi mailako hodeiren bat edo beste ostarte zabalekin tartekatuko dira eta orokorran eguraldia eguzkitsua eta polita izango da. Eguerdi arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da eta giroa ederra izango da. Azken orduetan ordea barnealdetik barna, hegoaldetik barna hodeiak ugarituko dira. Azken orduetan zerua zikin xamarrik geratuko da. Eta ez da baztertu behar Araba eta Nafarroa hegoaldean tantaren bat botatzea. Hala ere euskeria izango da eta gehien emitzate ateri eutsiko dio. Haizeak egotik joko du eta bolada zakarrak edo oso zakarrak utziko ditu, bereziki berriro ere ekialdean haizegunetan eta mendinguruetan. Temperatura minimoek eta maksimoek gora ingo dute, minimoek bereziki, minimoak 3 eta 12 gradu bitartean errandituko dira. Maksimoak Kantauriar isurialdean gradutxo bat igoko dira, 16 eta 19 gradu bitartean errandituz. Ego isurialdean ere, gradutxoren bat edo beste igoko dira, bertan 14 eta 18 gradu bitartean errendituko dira. Temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz, kostaldean. Hauzi hauekin edituko era, eskarrik asko itxaso. Bai, gero arte pegi. Eta egunaren nondik norakoak aipatu ostean, jakin nahi dugu ere, bigarren kafean, gaurkoa, astelena, nolakoa izango den Inigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Inigo galdu dut. Ara. Aurrera egin beharko dugu, ez din bestean, beste aukerari gabe. Aurrera egingo dugu, bai, zalantzari gabe. Eta gainera, gonbidatu deixente ditugu gaur, beraz, arazorik ez adibidez, gure ahotsak emakumezko musikarien zikloa, hitz egingo dugu Ester Fernandinorekin, Mindara elkarteak 15 urte egin berri ditu eta aniztasun funtzionala duten gazteekin egiten duten lanaren inguruan ariko gara beraiekin. Puri-porian tartea ere izango dugu, astelenero bezala, telesail eta pelikula gomendatzeko, eta nola ez, Goia sariak aipatuko ditugu, eta baita, bart ospatu diren SAG Actors sariak ere. Beraz, gai asko dauzkagu, ea tartea daukagun dena aipatzeko. Ondo, adiamongo era, animo. Agur. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, bihar ere bueltan izango era, hori bai, biharkoa berezi izango da, bihar 50 urte betetzen dira Espainiar poliziak irmotasun osoz sartu zela San Francisco auzoko San Franciscoko elizan Zaramaga auzoan indarrez bortizkeriaz sartu zela 10 zauritu eta 5 langile zauri eraginez. Honen 50. urteurrena izpide saio berezi izango dugu bihar Gasteiztikan. Adi egon eta ondo segi. Aio! Naiz irratia.